Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Entzuleok eta ikusleok zuek epaitu Goiuri Ezeizarenek oraintxe esan digu, bere bolumena jetxi behar genuela, nolabait belarritan sentsibilitate berezia zuelako eta ondu ezik dagoelako Julen Goikoetxea. Horri. Zeinek esan du hoi? Guk. Ah, ba ez esan Goiurik esan du. Horren izen zientifikoa ajea da. Ez dago besterik. Horri ajea deitzen zaio. Eta zuek ez dakit zer. Lotxajabeak. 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 Entzuleok, kontuak horrelakoak dira, iritsi da Durangoko azken eguna astelehena da eta Olaia Intziartek abesten du astelehenetan bizitzeko gogoa izatea iraultzailea dela. Ba, gu hementxe gaude bizitzeko gogoa ematen digutenen sortzaileekin. Sorkuntzak salbatuko gaitu. Egun hauetan ez bazarete azokatik pasa azkar ibili. Gaur lehenago itxiko baititu ateak azken urteetan bezala, gero sekulako lana izaten da eta hau guztia jasotzen. Baina tira, ordu batzuk falta dira oraindik eta beraz goza ezagun. Ba bai, eta aukera asko daude horretarako, eh? 11etan hasiko da Hartzak Zeruan taldearen kontzertua rock alternatibo eta grunge jorratzen dituzten Hiriberri eta Etxauriko nafar bikotea. Eta literaturari dagokionez, ordu berean Amaia Telleriak Aurpegia liburua aurkeztuko du. Eta ondoren, Iban Garrok Euri beroak, baina aurkezpenaren aurretik gurean egongo da. Eta hain justu duela astebete gurean egon zen Olatz Dañobeitiak gaur arratsaldeko 2:30etan Sorginak, putak, terroristak, indarkeria matxistaren ertzak tortura politikoa izeneko liburua aurkeztuko du Talaian hemen, Landako gunean. Tortura atzo, gaur eta bihar da, horixe da liburu honen abiapuntuetako bat. Horretaz jakitun eta torturak indarkeria matxisten beste ertz bat direla sinetsita, liburu honetako egileek arduraz heldu diote prozesu honi. Euskal Herriko gatazka politiko armatuan borrokatu diren emakume torturatuek pairatutako bortxa berezitu hori aztertzeko eta kokatzeko marko feminista bat eraikitzea. Oroitzen nola besarkada sinple bat, ez den begi onez ikusi inoiz guretzat, nola normaltasun berri horrek guri ez zigun eragin, nola zeinak beti izan duen aukera, eraikitzea kaiolarik ederrena, aldarria egin zion berdin ustezko askatasunari. Muxu trukirri barre bat hor kanpoan lapurtzea bazen, ta hemen ordea musu bakoitza berdin. Bai, Julenek aipatu berri duen gaiarekin lotuta efemeridea. Gaurko egunez, 1977ko abenduaren 8an, Euskadiko emakumeen lehen topaketak hasi zirelako Leioako Unibertsitatean. 4 egunetan zehar askatasun sexualaren, zapalkuntza patriarkalaren eta haren aurkako borrokaren inguruan hausnartu zuten 3.000 emakumek. Mugarria ezarri zuten Euskal Herriko mugimendu feministan, bertan abestu zuten lehen aldiz Zutik emakumeak kantua. Harrezkero, abestia Euskal Herriko hainbat txokotara zabaldu da. Zutik emakumeak hautsi gure kateak, zutik, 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 zutik emakumeak. Ikusten dut bai, Goiuri, efemerideak eta azokako ekitaldi edo produktuak lotu nahi dituzula. Ba begira, uste dut topagune hartako emakumeak harro egongo zirela jakingo balute genero ikuspegitik landutako zenbat lan aurkeztu diren azoka honetan. Gaur bertan, emakumeak herri kirolean geu ere bagara nor dokumentala aurkeztuko dute Irudienean arratsaldeko 4etan. Dokumentalean emakumeek herri kiroletan egin duten ibilbidea ezagutarazi nahi da, haien ekarpenari balioa emateaz gain. Kirolariek eurek ematen dute lekukotasuna hainbat modalitatekoak gainera, harri jasotzaileak, aizkolariak, segalariak, sokatirako tiralariak, euren ahoz entzungo dugu ze bilakaera egin duten eta arazo edo trabak gainditu behar izan dituzten eta etorkizuna nola ikusten duten. Udaletxe baten, ta bertan zeuden Ramon eta Txomin. Ramon alkatea eta Txomin bigarrena. Telefonoa belarrian zuten, ondoko alkatearekin geratu dira, mendiko muga batzuk ikusteko. Baina ez da feminismotik landutako sorkuntza bakarra, arratsaldeko 6etan Aldarriak dokumentala ikusteko aukera izango dugu. Bizkaiko kostaldeko txoko batean, emakume migratzaile eta genero disidente diren pertsonek ahotsak altxatzen dituzte. Babesleku edo ospakizunerako toki bihurtzen den tailer batean. Beraien kontakizun pertsonalen bidez, 8 ahotsek esperientzia migratzailearen muinera garamatzate. Eremu seguru batean ahotsaren bidez, mina, amorrua, beldurra, tristura, poza eta gozamena zeharkatzen dituzte. Hitz bakoitza erresistentzia ekintza bihurtzen da, indarrez, determinazioz eta itxaropenez betea. Baina aurretik saioa bukatu eta segituan Lourdes Iriondo ez gera alperrik pasako dokumentala ere eskainiko da Irudienean. Euskal Transmisioan ezinbestekoa izan den emakume bati aitortza. Gora Lourdes! Zer dezu, zer dezu, isiltasunean. Triste jartzen dezu bihotza, iluntzen diguzu gogoa, bakardatea. Haizeak negar egiten du, itsasoa mutu gelditzen da, zu etortzean, ai gaua. Zer dezu? Tira, goazen lotura gehiago bilatzera. Ea lortzen duzuen honekin lotura egitea. Gaurko egunez jaio zen Kim Basinger aktore estatubatuarra besteak beste LA Confidential pelikulako protagonista. Ba, badut lotura Kim Basinger Hollywoodeko izar handia da eta gaur Oscar Alvarezen Euskaldunak Hollywood zineman lana aurkeztuko dute Atarte egunean Durangoko Museoan. Izan ere, gaur 50 urte betetzen dira William Douglas antropologoak amerikanuak Basques in the New World argitaratu zuenetik. Urteurrenaren baitan beste ekintza batzuk ere antolatu dituzte. Hala nola, diasporako literatura Bernardo Atxaga, Joseba Sarrionaindia eta Maitena Iragorrirekin solasaldia. Pausoak, han daude gure arbasoak, mendi malkortxu lur beltzo baroak, kafetal harto zail banan ondoak, eroak, negu gabeko urtaroak, sustraitzen doazen zangoak. Baina minutuak badoaz aurrera eta gaurko gonbidatuak aurkeztu behar ditugu. Iban Garro Altzuri idazlearekin egongo gara eta ondoren esan ezin proiektuko Janire Arantzabe elkarrizketatzen saiatuko gara. Gaur eskainiko du kontzertua Ahotsenean. Eitxi elkarrizketatuko dugu, pasa den urtean Durangoko azokan ezagutu genuen, parranda giroan den dena esaten hasita eta diskoa zetorrela kontatu zigun. Beraz, polita izango da gaur berarekin hitz egitea beste seriotasun gune batetik. Maitena Illarramendik Katerine novela grafikoa aurkeztuko digu eta Balu artista ere gonbidatu dugu bere lanaz hitz egitera. Erakusmahaietatik buelta bat ere egingo dugu azokako giroari neurria hartze aldera. Azken eguna da, baina oraindik indar apur bat geratzen zaigu, beraz, has gaitezen. Entzuleok, abenduak 8 ditu gaur eta Durangoko azokak azken kilometroak dagoeneko aurrean ditugula erakutsi digu. Gu hementxe gaude hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko ongi etorri bigarren kafera Naiz Irratian zarete zuek eta gu Durangoko azokan Landakon egun on. Zuekin jaun andreok, Julen Goikoetxea Orbegozo, egun on. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi, egun on. Egun on. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1089garrena izango du Goiuri. Zazpi. Zazpigarrena. Goizak 10:16, abenduak 8 eta gu hiru hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi Naiz Irratian zarete bai, bigarren kafean. Ba, esan dago entzule, goizeko 10:17 eta gu hemen prest gara zuekin hurrengo 2 orduak igarotzeko. Egia esan, gogoz eta indartsu, nahiz eta gure txatean norbaitek zalantzan jarri duen, hementxe, ez dakit, oso oso ondo identifikatzen ari den, behar bezala identifikatzen ari den Gorka Santesteban esaterako Julen, gure lantaldearen egoera esango nuke. Ez al duzu irakurri? Irakurri, zer dio Gorkak? Ba, Gorkak dio, taldea dagoela pixka bat ajez. Julen, a ze aurpegia daukan, ez Iñigok bezala, aurpegi ona duela. <laughs> Gorka, dena ez dut kontatuko, baina uste dut nahi oker xamar zabiltzala, eh? Uste dut izenez nahastu zarela edo hemen bakoitzak esango ditu bere pekatuak nahi baditu, baina parranda gehien egin duena ez naiz ni. A ber, parranda gehien hor utziko dut, parranda gehien egin dutenak, nolabait ordena errespetatze aldera, burutik taldeko kideak dira. Vale. Ni hotelera bialdu nindutenean egun argitzen hasia zen. Ondo. Eta eurek gosaltzera joan ziren. Ziren edo dira? Esango nuke ziren. Ziren. Ze momentu batetik aurrera nere mugikorrak ez du informazio gehiago jaso eurengan. Eta esango nuke horrek loaldia irudikatzen duela. Bai, litekeena da, bai. Gaztea naiz, ta entzun ditut. Bueno, burutiktar batzuk, zukenatar batzuk, Janus Lestertarrak, al completo ez dugu esango, baino hola, formazio majo xamarrarekin ari ziren, eh? Atzo esan genuen txintxo aurpegia daukatela, baino gero Nolabait esango nuke kontzertu akustiko bat eskaintzeko moduan bazirela atzo, Durangoko Alde Zaharrean. Bai, hiru, lau zeuden. Nik ikusi nituenean lau zeuden. Lau? Lau zeuden, ez? Bai, Txiki han zegoen, Andoni han zegoen, eta Garazi Esnaola han zegoen, eta Jokin Pinatxo han zegoen. Ba, akustikoa baino gehiago ere egingo dut horrekin, eh? Zalantzarik gabe. Eba Brokosek esan digu txatean egunon, kaixo egunon, Edita Brokosek ere kaixo egunon, Gorkak esan digu egunon, ajea dugun, Patxi Juanikorenak idatzi digu egunon, zuek ere marra gorri bat jartzen duzue hitz egiteko pertsona batzueri frankismoan bezala, kapitalismoan eta politikarien alde zaudete. Tira Patxi, eskertzen dizugu iruzkina, eskertzen dizugu gu entzuten eta ikusten aritzea, hori delako helburua, eta nik ziurta diezazuket, inorri ez digula marra gorririk jarri Durangoko azoka honetan. Hori ziurta dezaket. Hortik aurrerakoa eztabaidatu ditzakegu, baino marra gorririk ez diogula inorri jarri, hori ziurtatzeko modukoa daukat eta berriro diote, eskertzen dizugu gaur, gurekin hor, gure streamingaren bestaldean egotea. Saiakera handia egiten ari gara, esfortzu handia, lantalde txiki batek zuengana Durangoko azokaren ahalik eta ahots gehien eta ahalik eta irudi gehien hor zaudetela jakiteak, nahiz eta kritika egiteko, benetan, estimatu egiten dugu, eta edozein marra gorri identifikatu baldin baduzu, jarri gurekin lasai harremanetan, ze ez dago horrelakorik ziurtatzen dizut neronek. Ajea duzue, dio Gorka Santestebanek, esan digu, bai, gaur buelta bat ematera joango gara. Ah, Gorka gaur bueltan dator. Noski, hombre, Gorka azoka egun bakarrarekin geratuko zela uste zenuen? Ez da nahikoa. Ba, pozten gara Gorka baldin badator, hori bai Gorka, eguzkia daukagu, ikusiko duzue, eguzkia aurpegian, hola, gogor xamar, eskerrak Julen atzo goiz erretiro hartu genuen, eh? Bai, ni itzalean nago eta ez dit eguzkiak, parez pare jotzen, alde horretatik, bentaja daukat, Akaso baina Goiuri Gorkak dionik aurpegi ona daukadala, eguzkiak egiten didalako halako lifting, fazial moduko bat. Ba, zalantzarik gabe, Bai, ezta? ze berezkoa ez duzu. Aurpegi ona. <laughs> Ze gogorra hau. Iñigo. Sinzerizidio honen beharrik ere ez genuen, eh? Ze ordutan iritsi zara hotelera? Esango nuke, hola zehaztasunetan sartzeko, 6etara logelan nengoela. Oso ondo. Hori Ni ere 6etan logelan Hori da. Zu Julen 6etarako logelan zinen. Ni 6etarako orduan eramatzan lo. Txapela braba zer da? Hori ez dut ulertu, Gorka. Talde berria jada baduzu esan ezin eta Jurgi Ekizaren elkarrizketak? Ba, Ekizarekin, Jurgirekin egin genuen. Talde bat da Txapela Braba. Ah, jo, ja. Txapela Braba zer da? Talde berria, Gorka. Eskerrik asko Goiuri interpretazio lanak egiteagatik. Gorkaren puntuazio arau, bereziekin beti nekez ibiltzen bainaiz, ulertu nahian. Esan ezin da Jurgi Ekiza, ba esan ezinekin gaur saiatuko gara, Gorka. Eta Jurgi Ekizari pakean utzi diogu, baina akaso gero estandean balin badago pasako gara Imanol eta biok bertatik. Puntuak eta txarra, gaur 7 puntu dantzan. Bueno. Bueno. Ostras, hurrengo urtean ni parrandan dio Gorkak. Ba, kontua da, Gorka, parranda eguna ere ez dela hola aurrez izendatuta egoten, ez dago identifikatzerik zehazki noiz izango den, ez gara etortzen jakinda agendan, hilaren 7arekin egingo dugu. Beti esaten duguna, zuk, apustu guztia egun bakarrerako egiten baldin baduzu eta hori oker ateratzen baldin bazaizu, ba, gorputz txarrarekin geratzen zara, hobea da egunez egun joan eta pixka bat sobre la marcha. Eta entzuleok badakizue Julen Goikoetxea eta biok, udan Frantziako turra kontatzen dizuegula, udaberrian, itzulia, Badakigula zer den egunetako lasterketa batean, egunero hor egon eta gero aukera suertatzen denan hori baliatzea. Hori da. Hori egin behar da, ahal dela behintzat. Maite dutetan, bizi-bizi eta azkar-azkar sartuko bagina, Goiuri, zein izango litzateke zure maite duta? Ba, maite dut gure hoteleko almohada. Hara? Ze hasiera batean neukan almohada bat gogorra zena, nere ohean. Baina gero konturatu nintzen, alboko ohean almohada oso desberdina zela. Eta orduan, lapurtu egin nuen almohada hori, eta almohada horrekin oso gustura egon naiz. Eta egia esan, hain nago nekatuta, soilik lo egitearekin amesten dudala, eta orduan buruan daukadan gauza bakarra da almohada hura. Ados. Banengoen ni nuela ironia puntu bat hartzen nuela zure adierazpenean, Goiuri. Ez ba? Ez, literalki benetan ari zara. Benetan ari naiz? Ba, aldatzen ari zara. Zergatik? Garai batean ez zenuke ontzat emango. Almohada hori? Bai. Ba, ez dakit hobeto, ez? Bai, egia esan, horrela begiratuta ez da gauza txarra. Goizeko 10:23 Julen, zure maite duta bizi-bizian kontatzeko? Motx-motxean, maite dut, eta uste dut urtero esaten dudan zerbait dela hemen Durangoko azokan, urte askoan zehar, eta urtean zehar ikusten ez dudan jendea ikusteko aukera ematen duela Durangoko azokak. Atzo esate baterako, ba, kasik esango nuke dozena bat urtetik gora ikusi gabe nengoen ezagun bat ikusi nuen, Durango kaleetan, eta tarte bat egin genuen elkarrekin hizketan, eta maite dut hori Durangok, ba, aukera hori ematen duela, urtean zehar edo urte askoan ikusi gabeko ezagunak ikusteko aukera. Zalantzak behingoz aldatu ditzadan espektatiben orantzak. Berdin ez den ez autua ta erabaki behar. Bai, esan nik nere maite duta eskaini nahi diot atzo eguerdian Gerediaga elkarteak eta beste hainbat eragilek antolatu, pentsatu eta gauzatu zuten geldialdi horri. Egia esan benetan hunkigarria izan zen, sortzaile, artista, lagun, ezagun eta bestelako asko ikusi nituen, bueno, hunkidurari hala moduz eutsiz, landako gunearen alboan, nolabait Ahotsenea eta landako gunearen artean dagoen espazio, plaza, hor tximinia, Durangoko tximinia mitiko hori duen, ba, plaza horretan jendetza bildu zen, hainbat eta hainbat poema entzun genituen, bertako sortzaileenak, baita palestinar sortzaileenak ere, eta egia esan, Janire Arantzabe eta bioi egokitu zitzaigun atzo nola zaintzen den irrifarra kantu hori jotzea, eta onartu beharra daukat, eta uste dut Janireren ahotan gero ere entzun ahal izango dugula, biok oso oso hunkituta, pixka bat pasata, atera ginela han aurrera, oholtzarik ez zegoen, lurrean jo genuen, baina han aurrera kantu hori eskaintzera, eta bide batez, emozioek borborka egin zutelako, eta halaxe bizi izan nuelako nik, ba, zoriondu nahi ditut antolatzaileak, hau guztia pentsatu eta gauzatzen ibili direnak, eta bide batez, ba, geldialdi hori, keinu txiki hori, euskal kulturak, euskal sorkuntzak, palestinar herriarekin atzo egindako, ba, atxikimendu keinu garrantzitsu hori, nahiz eta laburra, poetikoa eta emozionantea izan, ba, benetan uste dudalako oso garrantzitsua izan zela. Eskertu nahi nieke, bueno, ba, sortzaile guztiei, ez, atzo antolakuntzak bazituen, kezkak, den denek gelditzeko lan horretan, eta, bueno, esango nuke, aho betez, Durangoko azokak bat egin zuela palestinar herriaren aldeko aldarri horrekin, eta benetan, ederra iruditu zitzaidan, ederra izan zen parte izatea, eta bejondeiela antolatzaileei, eta nolabait, hau guztia babestu zuen jende sortzaile eta Durangoko erosle talde erraldoi horri ere. Entzuleok, Neomak taldearen esperantzak ari gara entzuten, goizeko 10:27 izango dira segundu gutxi barru, eta gu hementxe zuzenean Durangoko azokatik azkena du gaur azokak, astelehena, dagoeneko ari gara megafoniatik entzuten, une batetik bestera, ba, 3 minutuetan ateak zabalduko dituztela, eta gaur, ba, azken aukera izango dute askok, benetan, bueno, euren erosketak egin, nonbait buruan edo paperean egindako zerrendak gauzatu, eta hemendik altxor txikiak eramateko. Goizeko 10:27, gure gaurko lehen gonbidatu aurkeztuko dizuegu segituan entzuleok. Keep calm and bigarren kafea. Hortik hain urrun, zertara etorri, galdetu nahi nizun. Perun hodeiak zetozen 1937ko gau hartan. Ez naitekeela naizena, naitekeela ez naizena. Zer ote den lehertzen trumoi bakoitzean, zer bilakatzen zeruko haserre guztiak. Gau hartan gertatukotik abiatzen da Euri beroak. Ekaitza, heriotza, engainua. Gure aurreiritziek esaten digute eleberri bat dagoela hor, narratiba luze bat. Baina Iban Garro Lesakarrak esan digu ezetz poesiaren bidez ere, arrasto luzean ibili zaitezkeela. Euri beroak poesia liburua idatzi du eta guk gure setera gonbidatu dugu, liburuaz, Durangoz eta kafeaz hitz egiteko. Egun on, Iban. Egun on. Zer moduz zaude? Agitz ongi hemen, Hemen. agitz ongi. Azkeneko eguna Durangoko azoka, nabaritzen da pena pixka bat amaitzen ari delako? Bueno, azkeneko eguna da, niretzat lehenbiziko eguna, gaur etorri naiz lehenengo aldiz. Bueno, nik urrutitik erraten dut distantzian bizitu dut gaur artekoa. Eta pena, bueno, pena izanen du jendeak, baina ni gogoz nago bizitzeko gaurko eguna lehenengoa balitz bezala. Askorentzat, azokan topatzen dituzte lehenengo irakurleak, ez? Estrenatzen direlako azokan, lehenengo aldiz, publikoarengan jartzen direlako liburuak azokan, baina zure liburuak jada izan ditu irakurle batzuk, ze esateko Bilboko Blas de Otero Angela Figuera poesia saria irabazi du. Desberdin etortzen zara Durangora lehiaketa batetik pasa ostean? Desberdin. Bueno, nik aitortu beharra dut, hau da nire bigarren liburua, hemen Durangon, biek ere lehiaketa batetik datoz, orduan ez dut bertze modurik ezagutu, hau da. Desberdin, bueno, bere egunean poz handia jaso nun, azken finean sariketa bat, errekonozimendu bat delako, orduan, horrek segurtasun bat ematen du, eta, bueno, segurtasun horrekin etorri naiz, bai. Baina haur txiki baten ilusioz, ze justu honat etorri baino lehen ikusi dut nire liburua postuan, eta polita da hori. Ze polita. Bueno, guk, denboraldian zehar musikariei sarraskia deritzogun sekzio bat egiten diogu. Hau da, beraien diskoetako esaldiak hartzen ditugu, letrak hartzen ditugu eta letrei buruzko galderak egiten ditugu. Eta orduan pentsatu genuen aurten Durangoko azokan, bueno, ja musikariak lasai utzi eta idazleak torturatu nahi genituela sarraskiarekin. Eta orduan horixe egingo dut, nik esaldi batzuk hartuko ditut eta horren inguruan ariko gara ondo baderitzozu. Bai. Lehenengoa, terapia zait atzera idaztea, zaila, irria begietaraino heltzea, aurpegitxoak jarriko dizkizut, urdin luzeak, malkartsuak, agian musikalak. Terapia zaizu idaztea? Bai. Terapia zait eta gainera bai erantzun du segituan ze halaxe bizi dut. Nik, niretzat idaztea da bilatzea momentu bat, historia baten barruan sartu, hori gustatzen zait, ez, nahiz eta olerki formatua izan, azpian normalean beti historia bat badut nere buruan. Orduan gustatzen zait nere errealitatetik pixka bat atera historia honetan sartu eta hor pixka bat nere burua galtzea. Hortaz, uste dut hainbertze buru erabiltzen dugun gizarte honetan burua galtzea niretzat behintzat terapia da. Ze ona. Barazkiak txikitzen ari zela, ilunabarrean amatxik errana da heriotzaren beldur izateari uzten diogunean hasten garela zebrabideak gurutzatzen, bizitzeari beldur izateari uzten. Zuk ere utzi diozu bizitzeari beldur izateari? Bueno, uste dut ezetz, eta bueno, ziur nago ezetz, baino bai uste dut, bide bat egiten ari naizela horretan. Hor esaldi horretan erraten dena da, eta hola uste dute, hiltzeari beldur uzten diogunean, orduan hasiko horrela osotasunean bizitzen, eta nik hori horrela sinisten dut, eta uste dut horretarako landu behar dela norbera, niretzat idaztea ere hori lantzea da, eta iruditzen zait heriotzari beldur ez diogunean, bizitzan edozein gauza egiteko gai izan gaitezkeela. Guztiz bat nator esaten duzunarekin, eta bat egin dut baita ere sentsazio batekin, errepikakorra den sentsazio batekin, ze, bueno, orri batean diozu, Ez naiz nire gorputzean bizi eta okerrena jakitea da, baina beste batean adibidez desegin nahi nuke borragoma hartu eta nire gorputza ezabatu, aipatzen da baita ere, ez? Bueno, haizeak eraman nazala, pixka bat, gorputzetik at bizitzearen sentsazio hori eta nik ere askotan pentsatu izan dut hori, ez? Hori, desegin, borragoma hartu eta gorputza ezabatu eta, honen inguruan pixka bat gehiago jakin nahiko nuke, sentsazio horren inguruan. Bai, zure gorputza pixka bat isladatuz zure bizitza zati bat edo zure gehiegi igual gustuko ez duzun bizitza zati baten haragi solidoa bezala, ez? Orduan, nik hori batez ere lotzen dut nire bizitza profesionalarekin, lanarekin, 8 orduekin, gauza horiekin, ez? Eta hauniztan, hortik atera nahi duzu, hori ahaztu, kendu zure burutik eta batez ere zure gorputzetik eta bertze zerbait egin, ez? Hori horretarako ere badut idaztea eta gero pixka bat lotuz, zuen sarrerarekin parrandak aipatu duzu. Nik Durangoko parranda ez dut, ni parranda zalea izan naiz eta banaiz, <laughs> gustatzen zait, eta Durangokoa ez dut ezagutu, baino bertze parranda honitz bai, eta nik adibidez niretzat parranda egitea, pixka bat hori ere bada, Zure burua zantzi, zure gorputza zantzi eta utzi eramaten edo utzi joaten, bai. <laughs> Guztiz ados. Eta gorputzaz, ari garela, nik topatu ditut liburuan zehar, asko gustatu zaizkidan erreferentzia batzuk azalari, azalaz asko hitz egiten da, eta eskuetaz asko hitz egiten da. Azala zimur bilakatu arte laztandu didazula antzi, edo hitzik gabe ukitu haien azalak, edo, bueno, markatu ditut eta topatuko ditut, ez? Bueno, nire esku zabalduari begira luze nagoenean, eskuak eta azalak, iruditu zait badagoela hemen, okerrena azalean minik ez sentitzea da. Bueno, asko aipatzen dela, eta orduan burura etorri zait Paul Valéry hogeigarren mendeko poeta frantsesak esaten zuela, ez dagoela ezer azala baino sakonagorik. Bertan bizi direla gutariko bakoitza osatzen duten narratiba guztiak. Eta pentsatu dut, jo, hemen, gorputza aipatzen da, baina bereziki azala eta eskuak eta jakin nahiko nuke zer den, zergatik hainbesteko garrantzia eskuek eta azalek. Bale, bueno, eskuetatik hasiko naiz, nik, adibidez, olerki bilduma honetan badago holako pertsonai bat errango dut, imaginarioa dena, ekarri dudana eta eseri dudana nere parean, eta berekin, elkarrizketa bat bezalakoa dut, ez? Elkarrizketa poetiko bat, eta elkarrizketetan do lagunekin do hitz egiten egoten naizenean, gustatzen zait pila bat begitzea eskuen gestuez, Azkenin hitzak, nere ustez hitzak badute holako prozesu mental bat, ez? Burutik pasatzen ditugu, gero ahora eta bota, baina mental horretan askotan, ez dakit maskaratu edo artifizial pixko ikutu bat eman diezaiokegu, normala da. Baina iruditzen zait badirela gestuak, horiek ez dutela filtro, ez direla burutik pasatzen, eta horietako bat dira eskuak, ez? Nik uste dut eskuek haunitza erraten dutela pertsona bat momentu batean nola dagoen, eta pertsona hori ere nola dagoen. Horregatik, elkarrizketa horretan, eskuei begira, <laughs> baina niretzat irudi agitz poetikoa da, ez denikan erreala, ez? Eta orduan irudikatzen duzu, eta zenbat erraten duen edo isiltasunak edo eskuen mugimenduak. Hori alde batetik, eta gero bertzetik azala hor agertzen da baita ere pixko bat, azala nola idatzita egon daitekeen zure bizia hor, ez? Eta gero zahartzearen prozesua, ez? Ximurrena, ez? Eta ximurrak mapa bilakatzen dira, norabideak eta bar, eta bueno, hor ere badago honitz olerkirako, ez? Eta gero zuk erran duzun hori, ez? Azala ximur bilakatu arte laztandu didazula ahantzi, hori, ez? Ematen du, batez ere iraganeko bikote formatuetara joaten naiz, ez? Eta maite zaitut, maite zaitut, ta, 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 eta ez da egia, egi azalezko egi bat, <laughs> behar bada, eta azalezko egi horrekin, maitasun ez egiazko horrekin, zenbat urte, zenbat urte, zenbat urte, azala ximurtu arte. Bai. Ze ederra, ze ederra. Esku asko pasako dira gaur Durangoko azokatik, Ereingo, erakusmahaietatik, esku askok ikutuko dute liburua, zer espero duzu gaurko egunaz? Zer espero dudan, gaurko egunaz? Bueno, nik, urtero etortzen naiz honat, hasiko naiz neretikan, ez? Gustatzen zait pila bat ikustea liburuak, estanak hainbertze gauza hor, musikariarenak ere bai, nahiz eta nik gehiago ohartu liburuetan. Eta ero jendea eta jendearen begirada liburuetara eta bar, eta orduan hori bizitu nahi dut. Hori ikusi nahi dut jendea hori egiten, hau da, eta ero nik bi hiru liburu ja fitxatua ditut, uste dut bi edo hiru erosiko ditudala, olerkiak uste dut guztiak. Orduan hori ikusi nahi dut, ikusi nahi ditut, bueno, idazten dutenak hor ere bai, eta gero, bueno, ezagun batzuk ere baditut hortik eta biek saludatu. Eta gero nere liburuarekiko, gustatuko litzaidake norbait galdetzen ikustea liburuaz, jakin gabe ni hor nagoela edo tal, ez da bertze, ez dakit, hori ere gustatuko litzaidake hori ikusi. A ber, ze bizitza duen liburu batek stand batean, fija, pixka bat ohartuko naiz bai. Ereinen estandetan egongo zara, bertan idazle asko egoten dira, ikusten ari naiz hemendik, ez dakit Jon Arretxe, adibidez, Nerea Loiola ikusten dut. Hori ere polita izango da, ez? Horrelako erakusmahai handietan beste idazleekin egotea. Bai, bueno, beste idazleak, ezagutzen ez ditudan, pertsonalki ezagutzen ez ditudan pertsonak. A ber, ze kontatzen duten, jende berria ezagutzea lehen ere aipatu duzu, ez? Lehen jende berria ezagutzea beti polita da, eta ni, eta, gero eta politagoa egiten zait, urduritasun hori alde batera utzi eta jende berriekin hitz egitea eta aditzea. Orduan gaur ere bertze aukera bat da, stand barruan edo kanpoan, bai. Ari gara gonbidatu guztiei bi galdera egiten Durangoko azokako edizio honetan. Lehenengo galdera da, ea oroitzen al zaren edo zein den behintzat Durangoko azokarekiko daukazun lehenengo oroitzapena. Ba, nik daukadan lehenengo oroitzapena eta pixkat ariketa, memoria ariketa egin behar dut, da, sartu nintzela atetatik, ez nuen espero holako nabe bat izatea, ja horrelako hau zen, egitura hau zen, eta gero, hori zenbat jende bazen, gainera, hori, desberdina, jende desberdina, ez? Mota guztietako jendea, orduan hori horrek harritu ninduen, bai. Eta bigarren galdera da, ea ligatu duzun noizbait Durangoko azokan. Ez, ez, nik ez dut ligatu Durangoko azokan, nik ligatu izan dudanean, ligatu izan dut ostatuetan eta alkoholik giroan, eta Durangoko azoka ezagutu dut, formatu formalean, eta ez formatu informalean, hortaz ez, ez. Bueno, iritsiko da egunen batean formatu informalean ere ezagutzeko, ze guk hemen askotan aipatzen dugu Durangoko azoka ere badela landako gunetik kanpo eta tabernetan eta gaztetxean eta jatetxeetan, hoteletan gertatzen den ekosistema guzti hori, beraz, agian iritsiko zaizu parranda giroa ere ezagutzeko momentua. Ba, eske erakargarria, zuei adituta erakargarria egiten zait. Banekien bazegoela hori, batez ere ikusten nuenean, batez ere musikarien standean holako aurpegi ilun horiek eta erraten nuen, bo, hemen zerbait pasatzen da, gauez zerbait pasatzen da, baina ez dut ezagutu, ezagutuko dut, bai, gainera, bai, gustatzen zait toki hori, toki horietan toki bat hartzen eta bertze, bai. Ba, eskerrik asko, Iban, gurera etortzeko minutu batzuk hartzeagatik, aske utziko zaitugu joaten, erakusmahaira eta irakurleekin hitz egitera eta Durango, ba, stand barrutik, bizitzeko, bueno, bizitzera joan, zaitezen, eta eskerrik asko etortzeagatik, asko gozatu dugu liburuarekin, asko gustatu zait. Eta horixe hartuko dugu kafe bat beste batean. Bale, ba, eskerrik asko zueri gonbidatzeagatik eta plazer handi bat. Hortxe beraz, Iban Garrorekin izan dugun, elkarrizketa, Goiuri Ezeizak izan duen, solasaldia, goizeko 10:41 dira, eta guk hemendik, Landakoko erakusmahai inguruetara, jada esango dugu, ateak ireki dituen azken egun honetan, Landako ere jendez betetzen ari zaigu, Goiuri, gero eta itxura politagoa du, nik egiari zor, gaur badakigu, Hego Euskal Herrian jaieguna eta badela, baina ez nuen, halako jendetzarik espero, jende dexente dabil, eta pasilloetara eta erakusmahai inguruetara bidali duguna Iñigo Asensio da, Imanol González Gurrutxagarekin batera, eta beraiekin, bat egin behar dugu. Iñigo, aurrera, konta iguzu non zabiltzan? Barkatu Iñigo, ez dizugu entzuten, zure audioa ez zaigu iristen. Ea tartetxo batean hori konpondu dezakegun. Bien bitartean, Goiuri, esaten ari ginena, Landako. Ari da jendez betetzen eta gaur ere, azken egun honetan ere jendea majo dabil lehendabiziko minutu hauetan. Bai, eta Iban Garrok aipatu du berak aurreko urteetan eta musikarien aurpegietan ikusten zuela, parranda egin izanaren zantzua, baina nik idazleetan ikusten dut orain baita ere. Idazle batzuk ikusten ditut aurpegi horrela, bueno, lo aurpegiarekin, lo gure aurpegiarekin esango dugu. Nik uste dut hemen jende asko dagoela atzo parranda egindakoa. Baina bai, Durango azoka ari da betetzen, jende asko dago, azken eguna da. Pixka bat nostalgiatik bizitzen dugun eguna. Asko nekatzen gara hemen, azokan lan asko dago, guk zuekin hementxe bi ordu hauek emateko, bueno, privilegio bat da hori zalantzarik gabe idazleekin eta musikariekin hitz egiteko aukera izatea, baina, bueno, espero dut ikusten duzuela edo apreziatzeko gai izango zaretela, diskoak entzun egiten ditugula, liburuak irakurri egiten ditugula, hona etortzeko, beraz, bueno, horrela pixka bat, egun maratonianoak bizitzen ditugula lanean, eta nekatuta gaudela, eta hala ere pena ematen digula azken eguna izateak. Zalantzarik gabe hau gustoko dugu, zuk esan duzuna, ordu asko dira, lan asko da, lan talde txiki bat ari gara hau dena, posible izan dadin, baina gogotsu gaude azken egun honetan ere, eta uste dut orain bai Landakoko, kaleetara joateko moduan garela, Iñigo Asensiorekin bat egitera. Iñigo, aurrera nahi duzunean. Bai, bai, eztatuko didazue orain, bai, entzuten nauzuela, orain ez da? Orain ikusi eta entzun, primera. Bueno, egia dena kontatzen hasita, atzo parrandan batzuk ibili ginen eta beste batzuk atseden hartzera joan ziren. Baina Imanol González Gurrutxaga gaur txakalaldia jota dabil eta mikrofonoa piztea, hango rezeptorea piztea ahaztu egin omen zaio eta horixe genuen arazo. Konpondu dugu, den dena esaten hasita. Eta ari nintzaizuen kontatzen, egunotan denbora asko igarotzen dugula elkarrekin, eta badirela hausnarketa Galdu egin dugu Iñigoren seinalea, ea laster. Eta orain ez da Imanol González Gurrutxagaren errua izan, bai, ziur naiz. Iñigo, irudia berreskuratu dugu, entzut. Bai, orain Ez dakit entzuten nauzuen, Bai, bai, entzuten zaitugu, bai. Bai, esaten nuen, da, jada ez dakidala zein hausnarketa eta konbertsazio izaten ditugun mikroaren aurrean eta zein mikrotik kanpo. Baina egun hauetan, gure artean izan dugun hizketa gai bat izan da, 13.aren stand honetan, topatu genuena, Oñatiko musika taldeak eta Berriz ere galdu egin dugu, Iñigo Asensiorekin genuen hartu eman hori saiatuko gara, datozen minutuetan, hartu eman hori berreskuratzen, ea seinale hori modu txukun batean, berreskuratu dezakegun. Goizeko 11:45 minutu dira, esan dugu, azken eguna duela, laugarren eta azken eguna Durangoko azokak, oraindik ere arratsaldeko 6etara bitartean, hori ere gogorarazi behar zaielako entzulei, arratsaldeko 6etan itxiko ditugu gaurkoan ateak, Durangoko azokak, azken eguna, azken urte hauetan, apur bat laburragoa egiten da, gero Goiuri sarreran aipatu duen bezala, hemen lan asko izaten delako, hau guztia jasotzen, beraz, gogoratu, klaro, arratsaldeko 6ak arte izango dituela zabalik ateak azokak. Iñigo, berriz ere uste dut seinalea berreskuratu dugula, nahi duzunean. Saiakera egingo dugu berriz ere, esaten nuen bezala, Oñatiko musika taldeen estanean gaude. Hemen lau talde elkartu dira, hiru handiak, malko, atzo ikusi genituen malkotarrak, egon ginen tarte batean eurekin, Letagin eta Zentzu Okerra, hauexek, hemen topa ditzakegunak, eta lau talde hauetako bi ordezkari, Arzu eta Unai gurekin ditugu. Bueno, bikote, egun on eta ongi etorri bigarren kafera, lehenik eta behin. Ba, egun on, bai. Egun on, bai. Bueno, aipatu dut, egunotan guk hausnarketa hau egin dugula, ze ideia ona, Oñatiko musika taldeak. Bigarren kafean izan dira gutxienik lau edo bost oñatiar talde gure elkarrizketa akustikoetan, eta inoiz egin dugu guk ere hausnarketa hau. Oñati oso osasun onean dagoela musikari dagokionez, baina osasun hori gero Durangora ekarri egin behar dela, eta zuek erabaki duzue herritarrak elkartu eta lau proiektu sendo eta eder hauek hemen egotea. Bai, atzenean pentsatu Oñatiko taldiak etortia banaka etorri beharrian, laun artean etortia, atzenean pentsa du ideia ona hala, ez da ematen danak, elkarbanaketia, gure lanak, eta estilo nahiko desberdina dira batzuk, baina bueno, atzenean ikuste dut, polita dala danak etortia, eta ber, aukeria dauen jentia bezauketako, eta Bai, aurten, lehenengo aldixa jarri duna, hola, Oñatiko talde moduan, eta, bueno, aurreko urtetan be egon izan gara azoka, baina igual beste stand batzutan, adibidez musika zuzenean emoten da aukeria, hola, ez, eurak ipintzeko diskuak eta abar, baina, bueno, konturatu ginen talde pilatxo bat ginela Oñatin, eta aurten lehenengo urtean, lau talde, Etorri gara, baina datorren urtera begira, bueno, espero dugu jende gehiago igual apuntaitia, eta uste dugu potentziala badagoela, eta a ber hurrengo urtetan be horrekin jarraiketako aukeria dakon. Horixe galdetu behar nizuen, oraintxe Oñatira begira bururatzen zaizkigu beste hainbat izen, dozena bat talde izango dira, ia, ez, oraintxe zuzenean jotzen, diskoak egiten, osasun egoera majo batean, eta beraz espazioa badago nolabait egitasmo honek oraindik hazi eta espazio gehiago hartzeko, ez? Bai, nik uste dut ondioak aukeria dagoela hau gehiago jazteko. Izan be, oin 2 urte uste dut, hasi ginen kontatzen zenbat disko kaleratu ziren Oñatiko taldeekin, eta uste dut 10 edo kontatu dituela urte baten, orduan, bai, nik uste dut honi jarraipena emoteko aukeria badagoela, eta a ber, asmoa hori da, datorren urtean be ipintzia, eta a ber, gehiago faltan dan egitasmo hau. Guk egindako hausnarketa hau ideia ona dela, publikoak, kontsumitzaileak ere helarazi dizuete, ari zarete nolabait sentitzen jende hurbiltzen dela erostera, baina baita ere esatera, aizue, ze ideia ona hau. Bai, jentiai egia esan atentzioa deikete txau, izena Oñatiko taldia eta jente asko etortzen da galdeketara jo, bai, hau, eta baina bai da egisa, a ber, dau talde asko dauz, disko asko dauz saltzeko, eta jente asko, ba, igual, pasaien dala de refilón, zatik, igual taldean izenak ez dau ezauketan, baina, bueno, poliki poliki, a ber, aukeria dauen dauxe. Nik uste dut danetik egon dela gaita, bai jenteak esan duzku ideia polita izan dela, eta beste batzuk barre egiten duzku ez, zetik, oinatikoak be famia badakola pixka bat berazitxoak esateko, eta nik uste dut batek baino gehiago barre batzuk egin duela gurekin, bai. Bueno, guk txantxikoak maite ditugu eta bejondeiela ideia honekin, Oñatiko musika taldei bikote mila esker aurrera jarraituko dugu guk. Hemendik baditugulako lagun gehiago eta gehiago, hementxe Enbata Lorade izena, hemen ari gara ikusten Karma taldeko Antton Arazpen ere. Egunotan pasa gara, baino Antton hemen ez da ibili, taldekideak bidali ditu lanera. Bai, egunon, untsa. Egunon, ondo al zara? Bai, ongi, akitua pixka bat. Baina atzo iritsiko zinen ba. Ze? Atzo iritsi zinen Durangora. Bai, atzo eguerditan. Bai, eta dagoeneko nekatuta zaude, akituta. Bai, atzoko parrandarengatik. Baina, ezin izan dut goizago etorri, baina pozik. Aizu, esango nuke Karmarentzat lehenengo Durangoko azoka dela aurtengoa, bigarrena dagoeneko. Ados, bigarren Durangoko azoka. Estand osoa ekarri duzue, dirudienez lan honekin, gurean bigarren kafean entzuleak gogoratuko du, elkarrizketa akustikoan nola aurkeztu genuen lan hau, bueno, nolakoa izaten ari da harrera, nolakoak izan dira egun hauek? Kristoina, bai, guretako biziki importantea da hemen izaitea, iparraldeko taldea gira, gainera, beraz, bai, ekartzen dauku bisibilitate bat eta publizitate pixka bat egiteko, gauza biziki ona da guretzat. Estanda, erran duzun bezala, estanda lodia edo orokorra hartu dugu aurten. Beraz, biziki pozik, baitugu diskak, viniloak, merch bat, eta bai, oso biziki ontsa pasten da, bai. Aizu, duela hilabete batzuk elkar topo egin genuen iparralden azoka batean, Ziburuko liburu eta diskoaren azokan, han zoritxarrez hegoaldeko taldeak izaten gara ez ezagun xeago eta leku eta plaza onak dira elkar ezagutzeko. Zuentzat justu kontrakoa gertatzen da Durangon. Iparraldeko taldeentzat oraindik ere badagoela hemen ezagutzera eman behar hori, baina azken urteetan maskaktarrak ere hemen ikusi ditugu, hainbat eta hainbat talde, atzo Maiderrekin ere izan ginen. Bueno, nolabait, ari da, ez, muga ditxosozko hori pixka bat lausotzen eta kulturak ematen digu aukera hori, ez, konsumitzailearekin, kulturzalearekin konektatzeko. Bai, bistan dena, eta baditugu laguntzak ere, adibidez, Euskal Kultur Erakundearekin. Geroz eta gehiago garatzen dute zubi hori azken finean, bai, ene ustez, hobetzen da pixkanaka, urratsez urrats. Bada lan oino hainiz, baina bai, untsa. Animo ajearekin, animo bestondoarekin, eta gozatu eta saldu hortara. Bai, espero. Eskerrik asko Antton Arazpinekin izan gara Karma taldeko kidearekin. Bueno, espazioa badaukagu eta poliki-poliki ere egingo dugu aurrera, esaterako atzoko gauaren protagonista izan ziren batzuk ikusten ari naizelako. Esan dugu atzo parrandan aritu ginenak ez ginela bakarrik aritu. Hainbat, euskal sortzailerekin, kulturgintzako jendearekin egon ginela, eta tartean, Janus Lezerreko kideak izan genituen, txiki ikusten ari gara, baita Jokin Pinatxo, Andoni ez dugu ikusten, ez dugu ikusten Garazi Esnaola. Andonik atzo esan zuen galdetu ere egin beharko diogu. Iñigo, Andonik atzo esan zuen lehendabiziko 3 egunetan berak zabaldu zuela estana, eta gaur ez zitzaiola tokatzen estana zabaltzea. Ba, aizu, hori ere gauza ederra da, ez? Hala esan balin bazuen Andonik, errespetatu egin beharko da, gaur ez zitzaiola egokitu berari estanda irekitzea. Aurpegikera Neketsua esango dugu. Nolabait atzo aritu izanaren aurpegia ageri zaiola Jokin Pinatxori eta askoz hobeto disimulatzen duela txikik. Barkaidazu, segundu bat, hemen sartuko gara, hara, burutik tarrak ere hemen dira. Bueno, den azkar hasiko kontatzen. Nik nahi nuke jakin Kapon non dagoen, goizeko 7:00 oraindik argazkiak bidaltzen ari zen. Baina, txiki, ondo eman diozue buelta atzokoari? Boa, ez dakit ba nik, aurpegia ona izango dugu, baina barrutik gaude, ustelduta, baina usteldu nik uste, baina. Bueno, baina hemen zaudete, ze bengotarrak ere atzo parrandan ikusi genituen, baina gaur estanean batzuk faltan botatzen ditugu. Jokin Pinatxo, zuk ere buelta eman diozu alde moduan edo? Egun on, ba, aspaldi ja buelta emana, aspaldi. Atzo batzuk ez ziguten utzi etxera juten eta bakizu zer gertatzen. Ze izaten den gaua, batzutan batzuk ez diete beste batzuei uzten, eta gerora gauzak buelta ematen dute, eta norberak etxera joan nahi dunean badago beste norbait hor, freno lanak egiten. Zutaz ari nintzen, Asensio. Eta ni zutaz. Bueno, egia esateko, ni burutik tarrez, ari nintzen, ze hemen dauzkagu, eta euren errua da, bereziki Kapon eta Peiotxurena, gaur ez dago hemen ekoizpen prozesurik, gaur ez dago ipuinak lan honen bigarren buelta horren lanketarik, ze uste dut eurek ajea nabarmena dutela. Bai, guk badugu, baino haiek are gehiago. Guk logurea daukegu, beraien erruz, bai, batez ere, osea que, terrible. Txe, hartzen ari zaren hori da, matea. Matea. Ez ba, baita ere, osea, bestela oseko egon nintzake hemen esegita, osea, terrible. Bueno, ba, animo azken txanparekin, Muganen termoa ere hemen daukazue. Herenegun, Mugan, Mirua hemendikan, osea, ja, kolekzionando. Tira, ba, animo, esandakoa. Eutsi horri eta gozatu azken txanpa honetan. Bai, mila esker berdin. Eta Julen Goiuri, zuen baimenarekin nik jarraitu egingo dut aurrera. Segi, gure ondo ari zara. konexioak heltzen duen bitartean behintzat. Bai, ondo entzuten zaizu, planoan ere irudia ere garbia da, beraz, zuk segi, guk arazoren bat baldin badago, abisatuko dizugu. Oso ondo, ba, hementxe aurpegiz aurrera jarriko gara, nolabait, publikoa ikusteko, bestela bizkarrez hemen, txokatu eta txokatu gabiltza, eta ez da gauza erosoa. Eta lehen aipatu dugu, saiatuko ginela gaur Janire Arantzaberekin bat egiten, gaur kontzertua izango dugulako, Julen Goikoetxeak, Ander Zubillagak, nik neuk, baina guztiak, ba, pertsona honen atzean kokatuta, berak egin beharko du frontwoman lana noski, esan ezineko Janire Arantzabe, egun on? Egun on, ze moduz zate? Ze ondo egin zenuen atzo gaueko 12:00 lotara joaten. Bai, eta ara nekatuta, baina ja pixatzen du uste dut, azkeneko eguna izateak, baina bueno, uste dut despedida polita dela baita hemendikan agurtzea hautsenean kontzertu bat emanez eta disko berria aurkeztuz, así que gogotsu. Ziurta diezazuket, gaur zurekin den taldearen erdia ez zela ingoiz joan. Ez, ez da. Baina bueno, boloa berdin-berdin oso ondo egingo dugu. Batzuk beste baino beranduago, eh? Bereziki. Julenek dio, batzuk besteak baino beranduago. Den dena kontatu beharrik ere ez zegoen. Aizu Janire, kontaiguzu, nolakoa izaten ari da azoka, hirugarren lana hormetan idazten, vinilo, kamiseta, disko, eta esango nuke jendearen harrera oso ona. Oso gustora, bai, oso polita harrera ez dakit zenbateraino neurtzen dian hemen, edo neurtu behar genituzken zenbakiak eta salmentak eta gauza hauek, baina uste dut horrez gain ere bai, ba, bueno, gerturatu duan jendeak, ba, bueno, oso hitz politak eduki dituela lan berriarekiko, hemendik kanpo ere jasotzen ari gean, ba, bueno, babes eta feedback hori, eta egia esan oso pozik eta gogotsu bira berri hau ematen ari zaigun, ba, bueno, guzti horrekin. Aizu, aipatu du nik gaur sarreran Janire atzo plazerra zorte izan genuela, arratsaldeko ordu bietan izan zen geldialdi horretan eta Palestinaren aldeko ekitaldi horretan jotzeko, azala harrotuta, egokitu zitzaigula jo eta kantatzea, eta uste dut bereziki zuri, ba, lehenengo, ez dakit, hitz horietan nabari zitzaizula, ez? Oso borborka genuen emozio bat. Bai, uste dut kantak hartu duela dimentsio berezi bat, ba, bueno, zoritxarrez gertatzen dan, ari dan hori dela eta ere bai, ez, baino, ba, bueno, atzo pixka bat aipatu nuen, ez, hori gertatzen ari dan bitartean, ba, uste dut gutxieneko hori egitea dagokigula eta, bueno, azokak gelditzea eta mikrofonoak hartzea, bueno, palestinar herria sufritzen ari dan guzti horrengatik, eta bai, egia esan oso momentu hunkigarria izan zan, atera nintzen hori, ez dakit, bai oso hunkituta eta egia esan kosta zitzaiten kantuan hastea, ba, bueno, emozio guzti horrengatik, bai. Bueno, gaur bestelako kontzertua, banda formatuan, hormetan idazten aurkezten, ia ia disko osoa jotzeko aukera emango duen emanaldian, arratsaldeko 4:50 gutxiagotan, entzuleari nolabait gonbita luzatuko diogu, ze topatuko du esan ezinen kontzertuan. Ba, uste dut orain arte jarraitu gaituenak izango dela pixkat segide bat. Uste dut badagoela eboluzio bat diskoz disko esan ezinen. Uste dut badala bideak naturalki eraman gaitun, ba, bueno, lekuetara jo degula beti, eta sentitzen dut disko hau badala oraintxe momentuan bizitzen ari gean horrekiko, ba, bueno, konexio zuzen bat, eta bueno, uste dut badala egiten ditugula oso kontzertu zintzoak besterik gabe, ba, dakigun eta gean hortatik, eta bueno, uste dut, ba, bueno, azken eguna ixteko ere bai guretzako eta bai publikoarentzako musika beti dela bidelagun ona, eta bueno, hormetan idatzi ditugun horiek jendearekin partekatzea beti da polita, beraz hemendik gonbidapena luzatzen diegu eta gero, ba, Ahotsenean elkar ikusten dugu. Ba, gonbidapen bikoitza arratsaldeko 5:10 gutxiagotan, Ahotsenean esan ezin ikusteko aukera, 29ean Molatu Produkzioaken estanean, azken lan hori hormetan idazten eskuratzeko aukera ere izango delako. Janire Arantzabe, eskerrik asko eta gero ikusiko dugu elkar, halabeharrez. Bai, gero arte. Ezker urrutira joango hala ere, ze gaur esan ezinen kontzertua izango da, arratsaldeko 5:10 gutxiagotan bai, baina atzo kontzertua izan zuena Ilargi bera izan genuen, eta hemen izan ginenean soinu frogan zenez, gaur galdetu behar diogu, ea nolakoa izan zen Durangon jotzea, nolakoa izaten ari da Durangoko esperientzia hau, gaur dagoeneko azken txanpan gauden honetan, Ilargi, egun on. Ba, bueno, atzo jotzea oso polita izan zen lehenengo aldia jo genula diskoa osorik, jende aurrean, eta egia esan, ba, bueno, ba, oso berezia izan zen. Asko konektatu nuen kantekin, eta bueno, oso polita izan zen. Eta hemen Durango, ba, bueno, ba, polita izaten ari da elkarbanatzea, ba, bueno, ba, kantak, esperientzia, eta bar, eta bueno, gaur, de hecho, pertsona batek opari bat egin dit. Ara, konta iguzu eta erakutsi iguzu ahal bada behintzat. Bai, bueno, atzo hori etorri zen pertsona bat, eta gustatzen omen zaio asko nere musika, eta bueno, ba, gaur etorri da eta oparitu dit makillatzeko, zea, nola esaten da? Bueno, bai, set bat edo makillaje material bat, ez da? Egia esan, gaur goizean ondo etorriko zitzaigukeen batzuei. Bai, ez da. Orain ja berandu izango da disimuluan hasteko. Bai, pixka bat antiojeras da. Baina bai, egia esan, bueno, pozik nago eta egun oso politak izan dira. Ilargi, ba, gozatu azken txanpa honetan eta eskerrik asko. Zuri. Ba, Goiuri, Julen, entzuleok, tarte batean arnas hartuko dugu, birkokatu egingo gara, gerora Katakrak Kartaletxearen, estandera hurbiltzeko intentzioa daukagu. Nobedade ugari, liburu ezin interesgarriagoak, Silvia Federicik ad hoc, zehazki eta espresuki egindako hitzaurreak, itzulpen zoragarriak, liburu mardulak, sakonak, eta gaur, laburpentxo bat egingo digute, nahiz eta gero, banan-banan ere uste dut datozen aste hilabeteetan, eurak aztertzeko aukera izango dugula. Minutu batzutan, ondo baderitzozue, ba, musika hemen bere gunean utzi eta literatura ingurura hurbilduko gara. Ederki, Iñigo, hartu arnasa, guk hurrengo gonbidatu ere jada prest daukagu hemen, beraz, ba, hurrengo elkarrizketa honen ostean, berriz ere bat egingo dugu zuekin. Gero arte. Oso ondo, gero arte. Esandako, guk hurrengo gonbidatu une batetik bestera aurkeztuko dugu, goizeko 11:00 puntu puntuan dira, aurrera egingo dugu Durangoko azokatik egiten ari garen azken bigarren kafe honetan. Naiz Irratian, bigarren kafea. Belardietan galduta, pentsamenduak arrotzen hasten dira, oinotzak bidean. Inora ez garamatzanen beldur. Garai hobeago batzuk eskatzeko aldarrikapen bat bezala aurkeztu dezakegu agian datozen minutuetan landuko dugun diskoa. Berreraikitze aroa izeneko lana argitaratu zuen, urte hasieran Heitxik eta jada ibilbide bat eginda iritsi da Durangoko azokara disko hori. Musikaren beste hainbat alorretan ibili ostean bakarkako ibilbideari ekin dio disko honekin Eider Etxeandiak eta diskoaz eta azokako egunek eman dutenaz hitz egiteko gonbidatu dugu gurera. Eider, egun on eta ongi etorri. Egun on, mila esker. Zer moduz gara? Oso ondo. Bai. Oso pozik. Indartsu oraindik azken egunean? Bai. Bai? Ondino boste egun gehiago izango bazien be, hemen egongo nintzen. Bueno, poza ematen du, ez? Guztiek ari dira esaten, Goiuri, nekatuta, luze xamar ari zaite egiten, eta poza ematen du oraindik ere jende energiarekin badagoela. Hombre, lehenengo urte izen da holan ezpana ben, ez dakit hurrengotan zelan egongo nazen, baina lehenengoa izen da oso Eider. pozik. Bueno, lehenengo urtea da, baina guk lehengo urteko azokan izan genuen zure proiektuaren berri, aritu zinetelako horrelako marketing estrategia bat egiten, marketing estrategia oso ona, ze guri Palentino tabernan iritsi zitzaigun informazio hori, beraz, orain diskoarekin lehena, baino jada urtebeteko. Ez dakit, itxaron zerrendarekin. Bai, bueno, pasan urtien, bueno, urtero etorten gara, asko gustatzen jaku du Durangoko azokara etortie, bai diskak erosten, mertxana erosten, liburuek erosten, baina be bai jentiegaz harremanatzen, nik beti esaten dut kriston suertie dekot nire aiztiaz jente asko ezagutzen dugu, eta orduen pasan urtien aprobetxe gendun be bai harreman horrek sortu ahal izeteko eta ba, flyer txiki bat atara gendun, eta Durango guztitik jarri genduzen flyer horrek, osea, jentien bizkarrien pegeta, osea, leku guztizetan superondo pase gendun, eta aprobetxe gendun be bai, ba, promo apurtxu bat egiteko, ba, etorrenari begira. Hori da Durango. Bai, horretara gatoz gure lanak ezagutaraztea eta sareak sortzea. Bai. Baina polita hori da, ez? Ze normalean etortzen zara jada zerbaitekin, eta bestea da etortzea zerbait iragartzera. Bai, hori momentuen enaben euki askorik jentieri aurkezteko, baina bai bidea hasi nintzela egiten pasan urteko azaroan, eta hortik abiatute, bai, nahi naben, ba, jentiek ikustie zeu zer euela, zeu zer egiten banebilela, eta horrek emongo bala gero bere fruitu ez dakit noiz, baina emongo bala, eta moban martxoan. Goiuri, galderak egin beharko dizkiozu, gure Bai. galdera, derrigorrezko galderak. Hori da, ari gara gu Durangoko azoka honetan gonbidatu guztiei bi galdera egiten. Bai. Lehenengoa da, ea zein den Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena. Uf, jo, ba, esango notzun, etorri nintzela behin, lehenengo aldiz izen zala kuadrillakoakaz, familian etorri biherrien kuadrillakoakaz, baina ondino gaztiek ginen, trenien etorri ginen, eta gero uste dut gure bi etorri ziela gurasoak, etorri nintzen, eskutan, 3 hiletan zier ahorren ebanagaz, hori gaztetako intentzioagaz, baina ja kontetan, buah, zer erosi neik ezer ez horreiken nire kalkuluak Esianen garaia zan, Esianen super, super fana nintzen, buah, Esianeri erosi aldotzetaz bi gauze, baina gero gordeta itzi aldot ez dakit zer erosteko, eta nire aiztieri zeu zer erosteko gabonetarako, ze justo data honek superonak die hori zeu zer erosi ahal izeteko gabonetarako, lagun izkutuetarako eta holako gauzetarako. Eta bigarren galdera da, ea noizbait ligatu duzun Durangoko azokan. Esango notzun ezetz juergak itzelak. Eta juergarik eta potentienak igual nire aiztiaz, batu garenien, ba, hori artista desberdinekaz, nik ez nabezanak ezagutzen, ba, igual ezetu eta gaba berdinien, ba, eurekaz juerga botatien. Baina ez, liga hau, ez, Ba, beste gauza batzutara egonaz. Apuntatuko dugu, ze gero estadistika egingo dugu gaur Oso ondo. Saioa bukatzen dugunean. Askok esan digute ezetz, Arkaitz Canok esan zigun urtero ligatzen duela. Joder. Beraz, nik uste dut bataz besteko polita Bai. Eta gainera, aterako zaigula. kuriosoa izan da ezetz esateko moduak eta moduak egon direlako. Batzuk zuk esan duzuna, ba, uste dut ezetz edo bueno, ez nuke esango, beste batzu berriz, Claro. ligatu Durango nola, baina ez esaten ari zara, bai. Ezezkoak esateko moduak ere ezberdinak izan dira, baina tira, egingo dugu gure estadistika, jaso ditugun erantzunen inguruan. Eider, esan dugu, ez zatozela labetik atera berri berri den disko batekin, lehendabiziko hilabete hauek nolakoak ari dira izaten diskoarenak? Oso politak, harrera bikaina lehenengo urtea izateko, osea, nik enaben espero jentea benetan ondino jentiek erostie sarrerak ezagutzen ez duen proiektu bat ikusten joeteko, niretzako hori ikaragarri ze da gauzen mendien gauzela. Baina ondino jentiek sarrerak erosten deus, jentie interesetan da euskal kulturan gaitik, jentiek ezagutzen deus edo ezagutaraztera eramaten deus proiektu barriek, eta hori superpolitia izeten dabil, babes pila bat nabil jasoten alde horretatik, eta oso oso eskertuten hau benetan, osea, egunero eskertzen dut bizizeri aukera hau emon izena. Ostiralean Ahotsenean, aritzeko aukera ere izan zenuten, garbi dagoena da, zerbait potentearekin zatozela, esan nahi dut ikuskizun potente bat dagoela, zuzenekoa ondo landuta dago. Hasierako proposamen hau izen da apurtxu bet ikutzen gauzak, ba, zer nahi dut, zer ez dut nahi, zer gustatzen jate, eta horren harire joan gara ikusten, ba, zek funtzionetan daben, zek ez, zek nahi dugun egin eta zer ez dugun gure egin, eta horren arabera sortuko gu bai hurrengo urtetik aurrerako ikuskizune, eta ja uste dut konsolidaute joango dala orain arte landu izen dugun dana kontuen eukin je. Zuk zeuk esan duzu, zuzeneko bat ez ikuskizun bada. Bai. Bai. Hombre, nik askotan esaten dut ni enaz musikari ze, ni artistienaz, niri show pila bat gustetan jate, eta abestiaz haratago dauen danari be bai mila buelta emoten dotzedaz, eta asko gusteten jat hori lantziez, eske hori da, osea, mobidutie, hau ikustie, bestia ikustie, honen ideia bat hartzie, eta gero musikan egie da, gero abestizek niriek egiten dotezela, eta erreferentiek eukikotez, baina gero showe da, hartu hau hementik, hau hartu hau hementik, honen argizek guste jatez, honen tal, eta hor sortzi ezuk, eta hori da politiena. Ikusteaz haratago dena den, hitzetan ere egin behar da azpimarra, eta diskoaren izenburutik bertatik hasita. Izenburua ere potentea da, bereraikitze, aroa. Ja asko esan nahi du, izenak berak. Bai, nik sortu izen dotezen abesti guztize hortik bideratute dauz, norberan esperientziatik, kasu honetan nire esperientzia propiotik abiatute, bizitzan ziher biziten doguzen gauzetan agertzen jakuzen oztopoak zelan gainditzen doguzen, eta oztopo bakoitzari bere kanta egin jotzet, eta prozesu guzti honek be bai egiten deu nik eraikitzien nire izakerie beste puntu batetik. Disko terapeutiko bada? Ba, niretzako asko izen da. Asko. Konpartitzie minen inguruen egiten dut berba. Konpartitzie nire mine publikoagaz, zein jeu nire mine txikitxu haua izatie, eta jo, ba, sendatzen joatie min hori. Eta esaten ari zara, bai, zure ikuskizun horretarako, ba, esaten duzula, ba, hemengo argia nahi ditut, edo hemengo pieza hau hartuko dut, eta bestea, musikalki ere, badago, nahasketa handia dago, tradizioa dago, modernitatea dago, soinu elektronikoa daude, denetik dago. Bai, esango naben erreferente asko dekotezala buruen, bai, oin, egin izen duten diskan, zein hemendik aurrera eingotenan, osea, nik zeu zer barri zen entzuten boten, eta horko bajue gusteten baiaten, baju hori apunteu eingon norena dan, eta estudioran hoienien esango tziet, nire produktorei, buah, baju hau pila bat guste jate. Eta horregaitik uste dut be bai, askotan esaten dugun arren elektro triki pop, moduko estiloan murgiltzen garela, geuzek hartzen dutezela edozein lekutik, osea, igual rocka nabil entzuten eta rockeko gitarra riff bat pila bat gustatzen jate, eta hori nahi dut hartu hurrengo kanta baterako, eta hori oso polite da. Eta tradizioan, sartuta, tradizioan oso ozeano sakona da hori, esan nahi dute instrumentu aldetik, soinu aldetik, akaso gaur egun, ba, elektronikoki lortu daitezken soinu batzuk erraz lortu daitezke, baina tradizioaren munduan, ez dakit, elementu perkusiboak adibidez, oso eremu zabala da, akaso instrumentu hori lortzea zailagoa izango da, gustatzen zaizu hor arakatzen ibiltzea? Asko gustatzen jat, beitu, onditz, nire, bandako trikitilarizek, pila bat pandero dekoz, ze urtero joaten da panderoen azoka batera eta erosten deuz pandero desbardinek, orduen pila batekoz, eta buah, behin joan ginen estudiora pandero danakaz, abesti bat grabetako eta ibili soinuek topetan eta zein gusteten jaku eta este nos chirría mucho eta hau hobeto porque está más apagadito eta buah, hori da, osea, esperimentazio puntu hori da kriston polite. Polita baina aldi berean une batean Eider esan beharko da, honaino, bestela ez dugu diskorik amaituko. Bai, hori egize da. Baina lortzen duzu hori, bai. Bai, egize da, lehenengo diska honetan emon dotzetela nire burueri be bai behar neban denpora, ez bakarrik burueri, baizik eta prozesueri, ez dut euki inolako prisarik. Izen da, eiken joan, abesti bat, beste bi, hirugarrena grabeko gu, ez dakiz zer, osea, apurke, apurke eta prisa barik, ez dut ez hartuko presiorik nire burueri musikan behintzat, uste dut nire bizitzako beste eremu askotan sartzen dutzetela presioa nire burueri, baina honetan ez dut gure. Osea, hau da egin nahi dutena eta egin nahi dutena bihotzetik eta benetakotasun batetik. Eta honetan ez dut uste presiorik, edo behintzat saiatu egingo naz presiorik ez hartzen nire burueri. Denpori emongotzat prozesuek bideuen denpora hori eta prozesu horretan joango naz gozatzen eta ikasten eta aprobetxetan minutu bakotza. Prozesu horretan ere, hasieratik, azpimarra egin duzu zuretzat, ba, ingurua, jende asko ezagutu duzula musikaren inguruan, ahizparen, bitartez, eta diskoan ere hori islatzen da, kolaborazioren bat edo beste ere badagoelako, Ines Osinagaren akaso? Ines eta Lidegaz, egonaz lanien, niretzako kriston erreferentiek izen die beti, nire aiztari esker ezagutu izen dutez pertsonan, oin Lidegaz superondo eroaten naz, osea, kriston erreferentie da, eta Ines be bai, eta. Eta euren gainik ez dut bakarrik ikasi musikalki, ikasi dut zelan egiten dan lan estudio baten, ze eurek estudioa dekiela super erreta, osea, pila baten egon die estudioan, eta ni barri zen horretan, eta ikustie zelako arintasune dekien, bueno, ba, oin hartzen dut trekie, probetan dugu hau, entzuten dugu, ez jate gustu egingo dugu hau, eta arintasune dekie, osea, super errez murgiltzen die espazio horretan. Ni ondino noia sartu binazai, probetan dut, ba, mikroan, ni astiretsu hau noie, baina ikusti, osea, izen da gozada bat ikusti eurek zelan egiten daben lan estudio baten barruen, izen da gozada bat entzuti eurek zelako hausnarketak egiten dabezen, ba, kulturak dekon industria honen inguruen, eta asko ikesi dut, asko ikesi dut. Eider Etxeandiak beti zuen buruan, egunen batean bakarkako proiektu bat egingo zuela? Beti izan du nahia eta gogoa. Ez dut eduki oso argi, bilurregaitik, bertigoagaitik eta ikusten dan presioagaitik, ze azkenean, artista guztiek bere gain hartzen daben presio hori, nik ez dut nahi. Eta badakit, ba, igual, Julen Alonso hasi, berbetan egon nintzen atzo, badakit igual errobeda horretan sartu nahiean presio hori sartzen dotzazula zure burueri nahi eta nahi, nahi edo nahi ez. Eta hori ez dut nahi, nik disfrute nahi dut, baina badakit igual nonora heldu nahi badoten eta errobeda horretan sartu nahi badoten, igual presio hori apurke apurke bai joango nazela sartzen nire burueri orduen. Bertigo asko motostan mundu honek, osea, nik argi eduki naben, baina bakarka joatie, bakarka esponi dutie jentien aurrien, bete behar izeti eszenatokie zuk bakarrik, que a mí me encanta, eh? Osea, niri jartze dozezu eszenatoki bat eta saiatuko naz betetan, osea, oso aske sentitzen naz eszenatoki baten gainean, baina egize da bertigoa emoten dabela. Musikaren munduan, lehenago ere bazenbiltzan, akaso bide horretan pilatutako esperientzien arabera azkenean erabaki duzu, ba, orain da unea. Bai, nik uste dut orain dala, 6 urte nintzela kapaza izango eszenatoki ganien mobiduteko oin zen moduen, askatasun horregaz hitz egiteko jentieri, publikoagaz hartu eman hori eukiteko hain errez, oin arte bizi izen dotezen esperientziak musika munduen emon doten esperientzize eta emon doztiek gaur egun dekoten segurtasune eszenatoki baten ganien. Eta bukatu aurretik galdera bat egin nahi nizun, ze diskoan, ba, esan dugu, elektronika dagoela, tradizio bat dagoela, eta halako batean etortzen da haize fresko modura, edozein herritako erromeria batean bageunde bezalako abesti bat. Horren azalpen bat behar dugu, Eider. Egiz esan, ez deko azalpen askorik. Nik abesti bat nahi notzien eskaini nire kuadrillekoari, esker kantu bat nahi naben egin, eta argi eduki naben esker kantu hori izen baten truke dan abesti baten modukoa. Eta hori biernaben, eta, asko egon ginen pentsetan, ze eske entzutezu diska, entzutezu abesti hori, eta abesti hori diskatik at dau totalmente, osea, ez deko zer ikusirik pintza bategaz sartu zeinke eta atara hortik. Baina sartu bihar naben, holan urten zan, abestize hola nahi nabenin, nire kuadrillakoari hola nahi notzien konteu, bajoe, triki eta pandero bategaz, eta listo, eta holan urten da, eta holan urten bizan. Eta hori be bai, prozesuen parte izen da, holan urten da, hori onartu dut, hori sartu dut, sartu bihar nabelako. Gehiago pentseko banaben, 20 buelta emongo banotza zen, enaben sartuko, baina eske esan dotzuetan moduen, prozesua gozatu dut, prozesu etorri dan moduen hartu dut, eta hori holan urten da, eta holan geratu da. <laughs> Ederki, esaten ari zara eta iradokitzen ari zarenagatik ikusten dugu, Eitxi bide luzerako dagoela. Hombre, aurrera begira ere, ja bada, ari zara etorkizunari begira ere hitz egiten. Bai. Baduzu asmoa? Bai. Itzelezko gogoak dekote ja faltan dekote estudio batera sartzie, barriro nahi dut sartu, prozesu hori nahi dut bizi barriro eta beste puntu batetik, beste esperientzia batetik, ze azkenien, kontzertu bat emoten duten bakoitzien zeu zer barri ze ikesten dut eta aldaketaren bate pasetan da nire barruen edo musika barria entzuten dutenien, orduen aldaketa horrek be bai sartzeko, garaia dala uste dut, gogo asko dekotez, uste dut oin argi zaudekotela zer nahi duten egin, nondik ze estilotatik nahi duten mobidu eta orduen horregaz egingo gu aurrera ia datorren urterako beste zeu zertxo ataraten dugun. Bueno, iazkoaren ostean berreraikitze aroa etorri da, aurten jada ari gara iragartzen ez dugu esango, baino zertzelada batzuk botatzen, hurrengo urtean zerbait etorriko dela. Seguru. Ba, Eider Etxeandia, mila esker, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzeagatik, gozatu, geratzen den azken egun honetaz, eta Bagabikako standean. Egongo zara. Bertan egun egongo zara? osoan zehar. Egun osoan. Ba, Bai. entzule badakizue, arratsaldeko 6:00 bitartean, Eider Etxeandia, Pagabilako standean. Eskerrik asko. Zeueri. Goizeko 11:17 dira, laster saiatuko gara, berriz ere Iñigo Asensiorekin bat egiten, Landakon zehar dabiltza, Imanol González Gurrutxaga eta biak. Goiuri, ze tankera ematen diozu Landakori azken egun honetan? Ba, nik espero nuena, baino jende gehiago dagoela. Esan nuen, zaila egiten zitzaidala esatea zein egun den egokiena Landakora etortzeko erosketak egiteko, baina espero nuen azkenean ja egun batzuk pasa dira, jende asko etorri da, eta uste nuen gaur ez zela hainbeste jende ibiliko, baina jendetza dabil hemen, eta jo, ba, pozgarria da egia esan, sortzaileentzat, baita guretzat, ba, hau ikusteko, eta hemen, ba, ez dakit, gure interes antzekoak dituzten pertsonak daudela jakiteak eta ikusteak, ba, ilusioa egiten du, eta hemen dabil jendea gora eta behera. Aitortu behar dizut nik badaukadala Durangoko azokarekiko fantasia bat. Zein da? Kontatu baldin baliteke, eh? Bai, noski, hau da, baino fantasia erotiko esan behar nuen, baino, bueno, ez dakit, erotikoa den nik ikusten ditudanean familiak, bikoteak, ba, motxilatxoan haur txikia dutela, Durangoko azokako liburuak miatzen, pentsatzen dut, jo, nik hau egunen batean bizi nahiko nuke. Ba, nere etorkizunean gustatuko litzaidake, nere bikotekidearekin eta haurrarekin Durangoko azokara etortzea, eta hemen horrela goiz pasa ederra botatzea. Hori da nik Durangoko azokarekiko daukadan fantasia erotikoa. Tira, ba, ea betetzen den egunen batean. Uste dut Iñigo Asensiorekin bat egiteko moduan garela eta Katakrakeko stand inguruan dabilela uste dut. Hala da, Iñigo? Barkatu, Julen, ez dut galdera ondo entzun, baina uste dudala hemen gaude, bai, esaidazu. Katakrakeko stand inguruan zabiltzala, ez da? Lehengoan kontatu genien gure entzulei, Edoi Etxarteri kaixo esatera etorri eta 8 oparirekin. Egiten dituzten irakurketak, adibidez hormigoiaren aurka, makroindustrien aurka, hurbiltegien aurka, ez da ze irakurketa duten hor, baina baita nola saiatzen diren hori ekiditen, eta ze taktika erabiltzen dituzten, zer atera zaien ondo, zertan egin duten porrot ere bai. Beraz, da oso liburu osatua horretan guztian pentsatzeko, irudimena jartzeko ere bai gure borroka moldeei eta borroka ekintzei, ez da? Eta, bueno, oso eskertuta Artzea eta Joanarekin ere, Ostiako kideak, Ipar Euskal Herriko, bueno, lurraren defentsan dabilen, egunez egun, lurraren defentsan dabilen sarea. Eta, bai, Eiderren lana miresgarria da, egia esan. Aitziber Jimenez da Berasturi izan dugu liburuak emango digula aitzakia amaitzeko eta protagonista itzultzaile edo pentsatzeko, eskerrik asko jarraitu salmentetan, hori ere egin behar delako Durango. Animo azken kilometro hauetan. Eskerrik asko, ordutxo edo ez dakit zenbat falta dire, eta dugu dena. Nik ordua galdu dut, baina esango nuke 11:30 bueltan izan behar dugula, ze oraintxe ateak itxi ditu Talaia Gogoetaren plazan, Joxe Arrumendiri egingo zaion aitortza ekitaldirako, Jakin Fundazioak antolatutako ikuskizunak, beraz 11:30 izango ditugu, Julen Goiuri, berriz ere hitza gure setera itzuliko dugu, gure hurrengo protagonista hantxe duzu eta segituan izango naiz ni zuekin ere. Oso ondo Iñigo, 11:30 puntu puntuan, eh? Oso ondo irudia eta audioa ere azkenerako pixka moztu da, baina ondo joan da, beraz, etorri nahi duzunean poliki poliki eta hementxe itxarongo dizugu. Oraintxe arte ba. Naiz Irratian, Bigarren kafea. Katerine Letamendi da Maitena Illarramendik idatzi duen liburuaren protagonista. Katerine da, baina izan zitekeen Aurora Gomez, Julia Zabaleta, Josefina Gerendeain, Nemesia Baztan, Matilde Huizi edo Mikaela Zubizarreta. Baina Katerine da, Katerine, zelako Maitenaren amona. Espainiako Gerra Zibilak eragindako suntsipenaren lekuko izan zen emakume tolosarra. Tropa frankisten bonbetatik eta mehatxuetatik ihes egin behar izan zuen eta testuinguru horretan bere egunerokoa izan zuen babesleku. Eta idatzi horietan topatu du Maitenak inspirazioa. Alboan, Iñigo Sarasola. Kontakizun hunkigarria eta memoria ariketa sakona. Azokan ilara luzeak dituen artista batek dioen bezala, ez dadila haria eten. Eta gurean ditugu sortzaileak liburuaz, novela grafiko honetaz hitz egiteko eta lehenengo galdera da, zer moduz zaudeten bikote? Kaixo, egun on. Primeran. Primeran, zer moduz sentsazioa hemen Durangoko azokan sortzaile gisa? Ba, kriston ilusioa, lehenengo aldia da, eta bai, oso ohore bat hemen egotea, batez ere Katerinerentzat, amamarentzat. Bueno, ikusten dut hementxe paparrean daramazula bere argazki bat, ze beti presente, ezta? Bihotzetik gertu, beti amona presente. Hori da, beti presente eta gero idazle bezala aurkeztu nauzu, baina berez komiki honen idazlea edo autorea amama Katerine Letamendi litzateke, ze berak idatzi zituen egunerokoan gerra garaian, bere kezkak, beldurrak, sentimenduak, gero suntsitu behar izan zuen, garai hartan arriskutsua zelako horrelako idatziak eukitzea, eta 80 urteren bueltan berriro idatzi zituen. Orduan nik egin dut moldaketa lana, itzulpena, ze nahiz eta oso euskalduna izan, ba, bera gazteleraz idazten zuen. Eta pixkat egokitu, baino benetazko idazlea edo autorea Katerine Letamendi litzateke nere amama. Berak ere ze memoria ariketa egin zuen, ez? Lehenengo, 24 urte zituela egunerokoa idazten hasi, gero beldurrarengatik suntsitu, idatzitako guzti hori desagertu, eta gero bizitzan aurrera egin, bizitza bat eraiki eta ja laurogeien bueltan berriro idaztea, oroitzapen horiek berriro ekartzea izugarria iruditzen zait hori, bigarren bizi bat eman zien idatzi horiei, eta orain hirugarren bizi bat eman diezue zuek. Hasieratik zenekien zuk idatzi hauen berri? Edo nola iristen zaizu hau? Bai. Amamari beti gustatu izan zaio idaztea. Eta idazteaz aparte asko hitz egiten zuen, kontatu egiten zuen. Ez gerra gertaera hauek, baizik dena, famili gertaerak eta gero gerraren inguruan askotan errepikatzen zuen, ze zuek ezin dezute ulertu zer den gerra bat bizitzea. Gerra bat bizi egin behar da, nik bizi izan nuen bezala. Eta orduan bai, egin izan dira lan ezberdinak, amamaren idatzi hauekin, erreportaien bat, gero arte fusioaren bitartez ere egin genuen beste holako obra bat, 2014, hamabostean, unibertsitatean ere landu dira. Nik ere hezkuntzarako landu nuen duela 2 urte, eta orain Iñigo Sarasola hasi zen duela urte asko marrazten komikia, eta oso pozik, ze esaten duzun bezala, hirugarren bizitza bat, amamaren idatzientzat, eta gure ondorengoentzat geldituko den zerbait, aztarna hau edo amamaren presentzia familian ondorengoentzat geldituko da. Ze amamak esaten zuen bezala guk ezin dugu jakin gerra bat zer den, baina laguntzen digu novela grafiko honek gerturatzera, pixkat lehenengo pertsonatik jakitera ze sentsazioez, eta liburu irakurtzen duzu, eta ja lehen orrietatik, oso kontakizun, osoa da, ez? Ze kontatzen dizu, aita bueltatu zela etxera, esanez armak ikusi zituela kalean, baina berak hitzordua zuela ia apaindegian, eta ia apaindegira, joan zela, eta hor ikusten da baita, ez? Hasieran, hau ez dela, ehunetik zerora edo zerotik ehunera doan zerbait, ez? Bizitzak jarraitzen duela, eta berak jarraitu zuela jatetxean lanean, eta gero doala dena pixka bat eraldatzen, ez? Hori da. Oso kontakizun ederra da, oso memoria ariketa ederra da, eta ederrak dira marrazkiak, baita ere, eta horren inguruan, hitz egin nahiko nuke, ze hemen dokumentazio lan sakona egon dela ikusten dut, ze zuk irakurtzen duzu eta ikusten duzu, ez dakit, Prim kalea, Fermin Calbeto kalea edo, bueno, gerora ez, leku gehiago baita ere, trenak, Tolosako tren estazioa, eta dena dago historikoki oso zuzen, ez? Marraztu behar da garai hartan nolakoa zen hiri hura, nolakoak ziren, trenak, nolakoak ziren jantziak, egin duzue horrela lanketa sakona, historikoki zuzena izateko? Bai, baina, sí, gustorako lana da denez, gustora egin nun. Batez ere, kotxeak eta ez dakit, trenak eta hegazkinak eta, hau, osea, material asko errez aurkitu nuen, baino beste batzu azkenen erdi asmatuta daude eta akatsen bateo sartu da ere, baino isilduko naiz. Hoi da, ez dugu esango, akats horiek, zeintzuk diren, agian asmatu, asmatu. Hoi, ez. Irakurle finen batek agian, identifikatuko ditu, baina bueno, historiak, hortxe jarraitzen du, akatsik, goraka edo akatsak bera hortxe jarraitzen du. Nik jakin nahiko nuke zuen arteko lanketa nolakoa izan dan. Nori bururatu zitzaion lehenengo novela grafiko bat egin behar zela, nola izan da prozesua? Ba, niri. Niri, nahiko independente joan zen gauza, ni ezkonduta dago, oro, bere lehengusinarekin. Eta, larunbatero eta joaten ginen bere etxera bazkaltzea, eta bera ere etortzen zen. Eta bazkaldu ondoren egoten zen, historia botatzen, eta, niretzat ere gustukoa dira, eta gaina, ezagutzen nituen, bera, ezagutzen zuen jendea eta hola. Eta beti esaten nion, hau pelikula bat egiteko emateu, eh? Ba, claro, beti esaten nuen, presupuestoik ez dago, komiki bat egin beharko du. Eta hasi nintzen hola egiten, pixkanaka, pixkanaka. Eta egun batean honek azaltzen da etxetik eta, beitu ze egin de, ze, aitaren historia ez dakit ze, eta atera nion dena paperean. Wow. Eta txundututa geratu zen. Eta zer pentsatu zenuen, zuk, une horretan? Jada, Iñigok ja lan bat egin da, marrazki batzuk hor daude, jada sortuta dago material bat, eta zein izan zen zure reakzioa? Asko emozionatu nintzen, ze gainera ari nintzen Irale ikastaroa egiten, ni irakaslea naiz, eta euskal kultura hezkuntzara eramateko proiektu batekin, eta amamaren memoria lantzen ari nintzen, Eta hor ikusten nun hutsune bat zela aitonaren historia, bi historia paralelo daude komiki honetan, emakume baten historia eta gizon batenak, ez, eta bizipen ezberdina dira, min mota desberdina dira, eta haien arteko elkarrizketa dago. Eta iruditzen zitzaidan aitonaren memoriak ez genitula idatzita, falta zela aitonaren ahotsa. Eta orduan nik proiektutxo bat egin nuen aitonaren ahotsarekin. Lagun bat, lehenengo pertsonan idatzi nuen, ikerketa txiki bat egin, aitonaren ibilbidea nolakoa izan zen, bera nortasun aldetik nolakoa zen, eta idatzi nuen, amamaren memoriak bezalako idatzi batzuk egin nituen, baino aitonak idatzita, lehenengo pertsonan edo. Eta hor bideo produkzio txiki bat egin nuen argazkiekin eta hola. Eta momentu horretan gogoratu nintzen, Montik aipatu zidala urte batzuk lehenago komikia egiteko asmoa zuela. Eta deitu nion, pentsatuz agian zerbait egin edukiko zuela, baina iritsi nintzenean zeukan, hor, orri totxo bat atea zian, marrazkiak eskuz egina, hunkitu nintzen asko. Asko, ze gainera niretzat amama izan da oso pertsona importantea nere bizitzako zutabe importantenetatiko bat. Eta hola ikustea, segituan konektatu nun amamakin, eta esan nun, jo, ze pozik, ze, osea, gogoratzen naiz duela urte asko Montik egin ziola ere, Iñigok egin ziola, familiko eskudoen kuadro bat. Eta nola hartu zuen amamak, ze pozik, ze hunkitua mundu guztiari erakutsi nahian, eta hau komikia ikusterakoan, puf. Bera, laurogeita piko urteekin sartu zen genealogi ikerketetan, eta oso pozik zegoen bere ikertzaile txartelarekin, bitxu, zer eman diat eta. Eta egon zen familia osoarena, nire familikoa, ez da, jende pilo bat ere ateratzen. Eta adibidez, hori, armarriak eta direla, eta nik egon nintzen Gasteizen, Sancho el Sabion eta joten nintzen, bilatzen bai, certificados de hidalguía, ez dakit zenbat, armarriak nola ziren, eta egin nion, hori, arbola bat, armarriekin eta hola, eta baita ere hola izan zen Eta txundituta. Bai, amamarentzat, bere bizitzaren erdigunea zan familia. Familia eta familia. Hortarako bizi izan, familia zaintzeko eta egia da, 80 urterekin hasi zela atera zun, beak esaten zuen carnet de historiadora. Eman zioten karneta hor, Miramarren hor goian, artxiboetan, eta hasi zen zuhaitz genealogikoa egiten. Eta iristen zen berak esaten zuen, Adan eta Ebaraino iritsi naiz ia ia. 1400 da piko, 1500 da piko, eta hola ateratzen famili, bai. Ba, ze ederra orain Eta zuk mikrofilma ere manejatzen. Baita, a ze Baita ere, emakumea. bai. Bai. Historia kontatzea oso garrantzitsua zen berarentzat. Oso, Bai, bai. oso, oso. Ni oroitzen naiz, hil aurretik nire semea bazituen urte terdi edo, eta askotan esaten zian, jo, ze pena ez nau ezagutuko, ez da gogoratuko nitaz, baina hitz egin iozu gutaz, hitz egin arbasoetaz, eta idatzi asko utzi ditu familiaren inguruko gertaerekin, bere haurtzaroko testuak ditugu, beti gustatu izan zaio, idaztea, asko. Ze ederra. Orain, novela grafiko hau dago, familia guztiarentzat baita. Jakin nahi dut ea prozesuan ere familiako beste kideen laguntza edo izan duzun, ez? Azken finean agian horrelako gauzak askotan talde lan bihurtzen dira. Hori da, izan da talde lana. Alde batetik, Katerinek hiru seme alaba, lau, bat galdu zuen besotan hil zitzaion gabon gau batean, bigarren alaba, baino hiru seme alaba bizirik gaur egun, osaba izebak eta ama. Eta lehenengo zirriborroa eskuan nuenean haiekin bildu nintzen, bi bilera luze egin genituen eta beraiekin ikusi genuen izenak, datak, testua ere joan ginen pixka bat aldatzen beraiekin. Eta gero bigarren ekipoa Ereinekoa, Ereineko ekipoa, mundialak danak, Ereinen asko lagundu digute, orduan, ekipo lana izan da bai. Ze polita. Hemen, Durangoko azokan aurten lehenengo aldiz zu non han da egitasmoa, hau da azokako nobedadeak, aurkezteko egitasmoa egin dute azoka baino lehenago, eta zuek ere egin zenuten liburuaren, aurkezpena, ez da, Pitxintxu dendan, Pitxintxu dendan, bai. Uste dut zer moduz joan zen? Ondo, neri gehien gustatu zitzaidana izan zan agertu zen gizon bat, 84 urte zituen gizon bat, eta gu hasi aurretik hasi zen kontatzen bere txikitako memoriak, gerra memoriak, nola izkutatzen zen tunel batzuen azpian eta ikusten zuen abioiak pasatzen, Aeroplanoak. Aeroplanoak pasatzen. Eta nola bonbardatzen zuten, nola zauritu zuten bere aita eta amak zaintzen zuen zauria, gero ja eraman zuten ospitalera bai, holako bizipenak, eta iruditzen zait altxor bat hori, ez? Gaur egun oso gutxi gelditzen dira, hori bizi izan zutenak lehen pertsonan. Horretarako ere balio duelako sorkuntza lan honek beste istorio batzuk ezagutzeko. Asko, asko. Segituan hasten da jendea aipatzen haien familietako bizipenak, ba aitonak hau bizi zuela edo familia askotan ez da jakiten, ez delako kontatu gehiegi, isiltasuna inposatu digutelako gero 40 urtez. Eta hori gelditzen delako, ez? Pasatzen da belaunaldiz belaunaldi isiltasun hori. Isiltasun hori aipatuta uste dut liburuaren aurkezpenean ere aipatu zenuela, zuk berandu jakin zenuela aitona Ondarretan egon, Bai, bai. egon zela baita ere. Bai, eta horretaz berak ez zidan inoiz ez esan. Horregatik dira hain garrantzitsuak horrelako lanak, ez da, historia ezagutzeko eta memoria ariketak egiteko eta eztabaidak sortzeko. Bai, eta beste aldetik ere, amonak eta, ba, esan, gauza terrible, terrible. Hobe, horrela ez izatea berriro, ez dakit ze. Nor pentsatuko zuen orain euskaraz hitz egitea ondo ikusita egongo zela, eh? Claro, kaleko umea naiz, beasaindarra, ez? Ba, ia, ba, euskaldun bakarra baserritatik jaisten ziren. Baina, bueno, ba hori, izututa, hainbeste urte eta izkutatuta, hasi nintzen ikastoletan adibidez, ba, ilegala zirenean. Eta gogoratzen naiz, badatorrela, zea, inspektorea, eta denok korrika izkutatzea eta ez dakit ze, eta nik ere gogoratzen ditu gauza asko, baina, bueno. Horretarako balio dezala novela grafikoak, Katerinek ez dizkizuegu minutu gehiago lapurtuko, itzuli Durangoko azokan buelta bat ematera, edo ez dakit orain erakusmahaian egongo zareten? Bai, egongo gara. Egontxe egongo Bai. zarete, bueno, ba, entzuleek badakite orduan, zuek non topatu eta zuen lana non topatu, eskerrik asko bikote etortzeagatik gurekin hitz egitera. Eskerrik asko zuei, eskerrik Ondo asko, joan mila esker. dadila, ondo joan daitezela azkeneko orduak. Hori da, ja, ixten. Ixten, hori da, ja, burua ja, itxiera orduan daukagu eta eskerrik asko bikote. Bai. Mila esker. Julen Goikoetxea, ni nago oso mentalizatuta ordu batzutan abesti hau jotzen ariko garela hotxenean. Barkatu, Julen. Ni bai. Mentalizatuta zaude. Mentalizatuta eta gogotsu. Ni egia esan oraindik nago erabat. <laughs> Badakigu non zauden, zu. Erabat hemen, ez dakit, bai, Bai, hemen. Horrela esaten zaio orain, ezta? Hemen egotea esaten zaio ajeari. Mindfulness, Mindfulness. take presence, hori guztia. Zaguran tirantek. Egia esan nik gaur maite dut bat bota dut, baina beste maite dut bat bota nahiko nuke, eta da, maite dudala atzo elkarbanatu nuen story batean, kontzeptu edo ideia hau ez, zenbat Durango kabitzen diren Durango berean, eta zenbat leku, fazeta, egoera eta momentu bizi daitezken, horrelako, ba, azoka baten bueltan, ez? Izan zaitezke, ba, ez dakit, sortzaile, izan zaitezke kazetari, izan zaitezke parrandero, izan zaitezke Palentinoko solaskide, Eta egon zaitezke toki askotan eta oso egoera ezberdinetan, 4 egun hauetan zehar, aurtengo edizioak 4 egun izan ditu eta, datorren urterako badakigu 5 izango direla, komunikazio taldeko kideek hala esan ziguten atzo. Off the record esan ziguten, baina gu ja bota dugu. Aizu, ez da gauza makala, datorren urtean egun bat gehiago izango dugula, eta esan ezin entzuten ari gara, gero esan ezinen kontzertua izango dugulako, baina azken asteetan ere gure hurrengo gonbidatuan nolabait, lotu delako, esan ezinekin eta aitzaki ona iruditu zaigu kantu hau, eta jarraian entzungo duzuena, bera aurkezteko. Itsaso bat zeharkatzen dabilenak ez du zure aurka ezer. Itsaso bat zeharkatzen dabilenak ez du zure aurka ezer. Naiz Irratian, bigarren kafea. Begietan ikusi dut egia, berriz iltzatuta hemen erdian, baina hori ez zen gure zauria, zauria. Ez naiz hau esateko gai, kanpoan denok gure zai. Bere sinadura, bere letra berezia, bere artea, oso ezagunak izan zaizkigu urtetan. Ormaiztegiar bat ere bada munduan, leku bat munduan topatu ote duen ez dakiguna, baina 11 bidaietan mundua habitatzeko erronkari aurre egin diona, zalantzarik gabe. Kalea eta artearen arteko ezkontzan bihurtu da euskal street artaren ezinbesteko izen, ezinbesteko pieza. Askok aurpegia ez zioten jarriko Balu sortzaileari, baina azken egunetan guk aurpegia eta ahotsa jartzeaz gain bere pasioa gehiago ezagutzeko aukera izan dugu tartetxo batzuetan, baina gaur, lasaiago eta sakonago zuekin hori elkarbanatzeko aukera izango dugu. Alde asko ditu Baluk eta jakin dugu ere poeta hor dagoela. Amiltzearen lorratza eta guda gure guda ekarri ditu Durangoko azokara, harremana eta lotura lehenagotik ere izan du. Ertzetatik eta barru-barrutik sortu izan duelako Durangoren giro honetan, baina sortzailearen plaza izango bada Durangoko azoka, Baluk ere topatu du hemen bere tokia, bere eztanda, eta lehengoan, kontatu genizuen bezala, ikasi du lehenengo aldietatik ikasi beharreko zerbait behintzat. Balu, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Egun on, eskerrik asko. Zer moduz zaude? Ondo, zuek? Nekea nabari duzu? Asko, asko. Azkenen, bueno, egun guztia hemen egotea ez da erresa, eta, bueno, nekatuta baina oso pozik. Zer nolako esperientzia izan da lehenengo zona iristea? Ziurrenik duela urte batzu zuretzat oso imajinagarria ere izango ez zena, ez? Sortzaile bezala hemen bi liburu aurkeztuko ditut, Durangoko azokan egon naiz stand batean, bueno, ez dakit, igual duela urte gutxi bai, baina momenturen batean hau nahiko arraro izan zitekeen zure buruan ere, ez? Bai, ni gehien bat arte mundutik nator, arte plastiko mundutik, eta bai, bueno, urtean zehar, orain dela 3 urte hasi nintzen nere poesia, aforismoak idazten, nere kaligrafiarekin, eta bueno, lehen urtean hemen egon nintzen udatxokin, gure kartela aurkezten, eta aurten, nik lehen urtean ez nekin hemen egongo nintzenik, eta gutxiago ere bi liburu aurkezten, ez? Aizu, akaso aforismoak aipatu dituzu, bai ziren zuregan ezagunagoak, nolabait zure artea aforismo horiekin ere uztartzen joan delako, poesia igual bai izan da, eta hau publikoak, konsumitzaileak, erosleak ere esango zizun, ez? Hau sorpresa izan da gehiago, ez? Igual jendeak gutxiago ezagutzen zuen Baluren alde poeta hori. Bai, azkenen nik, nere mihisea dan, bueno, kalea erabili izan dut, aforismo hauek marrazteko, edo idazteko nere kaligrafiarekin eta jolas horietan murgiltzeko, eta baino bai poesia hutsean egindako liburu hau, Amiltzearen lorratza alegia, bai hortan, pixka sorpresa izan da niretzako ere bai. Baina bueno, behar bezala sortu eta suertatu die bi liburuk eta hori oso pozik. Artea da gezurrik ederrena, dio zure poemetako batek, eta pixka bat horrela iltzatuta geratu zaigu markatuta nuen nik, buruan, artea gezur eder bat da, Balu. Bai, bai eta ez, hau da, azkenen bakoitzak bere imaginarioa edo bere pentsamenduak jartzen ditu edo adierazten ditu, baina bueno, batzutan gezur polit bat bada ere. Neke aipatu duzu, Durangoko azokan neke hori nabari da dagoeneko. Zuk lehenengo bidai honetan, erronka makala ez duzu hartu. Stand bat, zuretzat, bakarrik, horrek suposatzen duen desgastearekin ez fisikoa eta esposizioari dagokiona. Ze jendearekin egotea sortzailearentzat bada, espazio gustagarri bat esango nuke, baina oso nekagarria ere badena. Bai. Gainez ni Bartzelonan bizi naiz, orduan, neke extra bat dauket eta erronka puntu gehiago. Baina bueno, oso pozik. Azkenen, hori esan bezala erronka handi bat da, baina apustu hau ere, egin beharreko gauz bat, sentitzen nun zala, eta bueno, hemen gaude, stand handi batekin, eta bi liburuak defendatuz, ez? Bi liburu oso ezberdin esango ditugu. Biak nolabait nahiko bateratsu iritsi zaizkio, konsumitzaileari, baita guri ere, kazetarioi, Baluk bat-batean bi liburu zituen, esku artean, bueno, prozesuak ezberdinak izan dira, eta liburuak ere oso ezberdinak. Poesia liburu bat, esku batean, eta zure, ez dakit, sorkuntzaren, aipatu dituzun aforismoen, zure letraren, zure making of personal bat ere bada nolabait, ikusten dugun Balu den emaitza eta Balu emaitza horiek, sortzen, oso oso bestelako bi pieza esango dugu direla. Bai, bat esango genuke Amiltzaren lorratza poesia klasiko formatu, horren ildotik dijoala, ez? A5 formatu klasikoa, bueno, barnekaldea bai mamie kaineroa dala, baino, bueno, ikusten duenarentzat bai dala, formato klasiko. Beste aldiz, danak, argazkiz osatuta dago, nire aforismoa kalean, daude idatzita, eta aldi beren, bi argazkilarirekin egindako bidaiak die. Ekaitz Jerik eta Paula Rousseil, bat Beasaingoa eta bestea Madrilgoa, eta Berlin, Bartzelona, Madril eta Euskal Herrian egindako esku hartzen argazkiak daude. Lehengoan aipatu zenigun afarian, honek enkuadernazio suitzarra izena du. Hori da. Oso, oso itxura sendoa ematen dio lan honi, formato karratuan, Joseba Sarrionandiaren hitzaurrearekin, eta oso oso giro ezberdinetara garamatzana, nolabait esango dugu ez, aforismo horiek eta zure interbentzioak direla ardatza, baina non, nola, bidai bat ere badago liburu honetan. Bai, bai, azkenen, bai Amiltzearen lorratza da oso intimoa, erraiak paseatzera ateatzen naiz, eta aldiz guda gure guda da oso intimoa ere bai, baino gehien bat, argazkien bitartez eramaten zaitu pixkat nere mundura, bai era oso poetiko baten argazki aldetik, eta kontekstura eramaten zaitut, ez? Adibidez, Berlingo sekzio guzti hori oso iluna da, Berlin berez, gu joan ginen, urtaron oso iluna zan, eta hori isladatzen du, ez? Barneratzen zaitut nere esperientzi horietara, ez? Berlinen bereziki, baina, bidaia honen beste geldi une batzuetan ere, garraio bideak, trenbideak, markesinak, horrelako itxaron une horiek, itxaron espazio horiek, izan dira bereziki kasu honetan interbentzio askoren lekuko edo. Bai, bai, hor aurki dezakegu adibidez Bartzelonako metroa. Sekzio hori adibidez dago dena, marko gorri batekin, sekzio guzti hori, sekzio horren izena begiradaren mintzoa da, alegia, ze, bueno, Salvadorri egindako keinu bat da ere bai, eta, bueno, aldi beren ere bai, hor azaltzen dien esku hartze edo poema aforismo hauek, Bartzelonako metroko, segurtasun kameretan idatzita daude, eta, bueno, azkenen segurtasun kamera bat zer da? Begiratzen gaituzte denbora guztin, vigilantzia, horren ildo hortatik, aforismo guztiak, horren ildotik dijozte, ez, begirada, bueno, eta bai niretzako izan dela oso prozesu polite, beharrezkoa, ze azkenen ni Bartzelonan bizi naiz eta nik euskara ez dauket nere egunerokotasunen, eta liburu hau egitea izan da niretzako behar bat bezala, ez? Kontraesanari leku ere egin diozu begiak itxi argitasuna ikusteko, bizi arte hil, bazabiltza jolasean askotan, bueno, kontzeptuen kontrako norantza horrekin ere. Bai, baloren aldaketa fuerte bat dago hor, adibidez hor ateatzen naiz plater batekin eta adibidez hor jartzen dut, eta hauskortasuna sendotasun bat da, eta platera uzten dut eta eskun geratzen zaizkitien pieza horietan, nere kaligrafia ikus daiteke, ez? Orduan, gizon bezala ere bai guri irakatsi digute, fuertea izan beharra daukegula, eta horren aldaketa asko dau, ez? Bueno. Zure sinadura, zure izena Baluart, bueno, Euskal Herriko txoko askotan ere entzuleak identifikatuko du, orain ahotsa jarriko diozue, ziurrenik gure imaginarioan oso presente dagoen zerbaiti. Nik galdetu nahi nizun era zure tipografia, zure kaligrafia, zure idazteko modu hori erregistratzeko modurik ba ote dagoen eta egin ote duzun, Balu. Ingo dut. Ingo dut, ze jende ja askok ja esan dit eta esan dit, erregistra ezazu, pentsatzen dut baietz aukera egongo dala. Gero hortik, esan daike ere bai, nik idazten detena, gaur idatzi detena, hemendik 6 hilabete eta, hitza bera aldatuko dela. Orduan, bueno, erregistrazio orokor bat edukiko dut, baino letrak bere garapena edukiko du ere, bai. Hori galdetu behar nizun, zure letra orain dela 3 urte edo orain ez da berbera izango, ez da? Zuk pentsa, nik lehen urte ninula udatxokin Durangoko azokako kartela, eta poltsa bat egin zuten, hartzea ematea da, eta letra horiek idatzen nituen. Egun hauetan poltsa hori urte bat eta gero ikusi dut, eta letra oso ezberdina da. Oso ezberdina. Orduan, bueno, zein erregistratuko dut, guain egingo detena, baino hemendik, 6 bat eta beste bat izango da, eta hori da kuriosoa, ez? Hemen adibidez, ikus dezakegu adibidez, azkeneko esaldie liburuarena, nik nere buruari bidali nion postal bat dala, eta 4 egun geroago iritsi zitzaian. Ze ona, irakurtzen ari zaren hau, jada ez naiz ni. Hori da. Osea, ni, hau da, ez Parmenias, jo, guain ez naiz akordatzen, baino no te bañarás en el mismo río dos veces, porque el río y tú habréis cambiado, ez? Ba, aldaketa etengabe baten gaude, orduan, nik jaso nun, postal hori, idatzi zon pertsonari ni naizela, aldatu egin naiz, ni ere, ez? Orduan, bueno. Entzuleok guk ere aldatzen jarraituko dugu, Baluk ere jarraituko du aldatzen, baina, plazerra izango da harekin, hausnarketa hauek elkarbanatzen jarraitzea. Bi liburu oraindik egun guztian zehar bere estandean topatuko dituzuenak, Gudak gure guda eta Amiltzearen lorratza. Batean hitzaurrea Jon Maiarena, bestean hitzaurrea Joseba Sarrionandiarena, hor ere inguratu zara, bueno, nolabait esateko lagunez eta erreferente zaizkigun, idazle eta sortzaileez ere. Bai, hori niretzako, lehenengo bi liburuk aurkeztea eta hitzaurre hauekin, ez esango dizut. Entzuleok, bakarrik falta zaigu kontatzea, non topatuko duzuen Balu, eta nik buruz ez dakit zein den zure estanda, Balu. 17. 17. estanean, beraz, gaur oraindik arratsaldeko 6etara bitartean 6 ordu dituzue entzuleok, bisitan etorri, giro ederrean dago Durango, giro udatiarrean esango dugu, bero eta guzti egiten du kalean, lasai etor zaitezkete eguzkitako betaurrekoak hartuta, eta hemen azkeneko buelta eman da, Baluren liburuak esaterako eraman ditzakezue etxera. Guk agurtzeko ordua daukagu, 12ak pasata dauzkagu dagoeneko, Egoi Belategi lankideari minutu batzuk lapurtu dizkiogu, baina Balu agurtu egin behar zaitugu zu ere, animo, gozatu azken txanpa honetan, eta gero ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Eta guk Julen, Goiuri agur esateko ordua dugu, Durangoko azokara iritsi ginenean, azken, helmugatxo hau urrun xamar ikus zitekeen, baina kilometro hauek ibili ditugu, erreleboan, ordekan, maldan gora, maldan behera, bihurguneetan eta zuzenean. Zulatuak izan ditugu, gurpila aldatu, segi eta arazorik gabe. Baina agur esateko ordua iritsi zaigu, Goiuri. Hasi da pixkat sindrome udaleku ondorengo sindromea hasi zaizu pixkanaka bizitzen? Ez, oraindik ez. oraindik ez. Erosketak egin behar dituzulako. Eta hartu behar dudalako nik Marianito bat, Bermuteke bat, zerbait egin behar dudalako nik eguzki honetan ospatzeko, egun hauetan egin duguna, ez dela bat ere erraza izan. Ez da erraza izan entzuleok, baina egia esan, ilusioz, pozez, gogoz eta indarrez ekin genien, eta halaxe bukatzen ari gara. Jendetza Durangon, hainbat eta hainbat sortzaile guretik igaro dira, mota guztietako sortzaileak, hemen estandean izan ditugunak, hor behean harrapatu ditugunak, eta egia esan plazer bat izan da egun hauetan, gure xume eta ahaleginean, nolabait zuengana Durangoko azokaren esentzietako batzuk helarazten saiatzea, ahotsez, irudiz, eta kontatzea zer gertatzen den ere azokaren mugetatik kanpora. Nik hemen ja lagun asko ikusten ditut, jendeak badaki bukatzen ari garela eta hurbiltzen hasi dira, uste dut Marianito hori egiazko bihurtu beharko dugula. Beraz, Julen Goikoetxea Orbegozo, Goiuri Zeizarandia, plazer bat izan da. Berdin. Baina berri txar bat daukat zuentzat. Hau dena jaso behar da. Eta bihar goizeko 10:05ean, bigarren kafeak aurrera jarraituko du. Hori da, horrek, bizipoza horrek ematen du, Horrek baina ematen dena jaso, biharkoa da prestatu, noski, bestela zer egingo genuke? Entzuleok, tira, agurtu aurretik Imanol González Gurrutxagari ere eskerrak eman, hemen gurekin bideoaren koordinazioan eta kamaran izan dugulako egunero egunero, bihar akaso, pelikularen bat gomendatzen ikusiko duzue gurekin bigarren kafean, eta agian, Arkaitz Canoren hitzei jarraiki, Tarkovskyren girotik, ariko zaigu haren intentsitatean, baina gaur bera ere jaso eta agur esateko moduan. Plazer bat izan da entzuleok, Durangoko azokak oraindik asko dauka kontatzeko, asko saltzeko, aipatu bezala kontzertuak ahotsenean, oraindik ere, atalaian, bestelako hausnarketa espazioak, eta batez ere, sortzaileekin egoteko azken aukera duzuela. Goizeko 12:05, Egoi Belategiri emango diogu txanda, esandakoa, gu bagoaz, baina bihar goizeko 10:05ean, hementxe izango gara, Naiz Irratian, Durangon ez, gure Tolosako estudioetan bai, baina tira, zuekin, Durangoko aje hori elkarbanatzeko zaindu asko eta bihar arte, agur! Naiz Irratian, Bigarren Kafea.